tarian bainago, eta, bueno, hori beti da osasuntzu. Esan nahi du esatea azken baten biziri zaudela. Eskerrik asko hona etortzearren, gurekin partaide izatearren, gogo eta foro honetan. Izan ere, Euskaltzaindia Euskararen historiatik dator, baina presente hon, hemen gaude, hemen bizi gara, zuekin batera euskalgintza egiten dugu, eta etorkizunean ere nahiko genuke zuekin batera partaide izan euskararen etorkizun horretan. Historiatik gatozela esan dut, eta historiatik gatozela esateko orduan gogoratu behar dizuet beti Euskaltzaindian gogoratzen dugun lelo berbera. Euskaltzaindian sorreratik bertatik ditugula bi arlo, Iker eta Jagon. Batean, orduko orain dela 100 urteko formulazioarekin euskararen gaur dituko genioken korpus horri ekin izan diogu, eta besteari Jagon erabilera soziala edo estatus horri buruz jardun dugu. Beraz, ekin eta jarraitu Iker eta Jagon. Eta Jagon horretan Euskaltzaindiak historian zehar bereak egin ditu. Euskaltzaindiak historian zehar aurrera eraman ditu hainbat proiektu, gero azalduko dugun bezalaxe euskalgintzaren eskuetan gaur egunean daudenak. Gizarte zibiletik gatoz. Gizarte zibilarekin batera lan egin nahi dugu. Gizarte zibil horrek euskararen ikuspegitik planteatzen dituen hainbat galdera, hainbat premia aurrean ditugula, hoiei gure neurrien eta gure ahalen arabera erantzun bat eman nahi diegu. Ez gatoz inoren lekua betetzera, ez gatoz inoren kontra, gatoz gogo eta guneak, gatoz gure Jagon lana egitera, sustatzera gaurko baliabideekin eta gaurko euskalgintzaren barnean, barrunbean, pentsatuz hori bai, gaurko euskalgintzak dugula, edo gaurko euskalgintza dugula, hain zuzen ere, etorkizuneko euskalgintzaren giltzarria eta gakoa. Patxi Saez, adiskide honezkero bipilak, bota digu erronka, eta proposatu digu erronka horri erantzun bat ematea. Gu saiatu gara, aleginak egin ditugu erronka horri erantzun bat emateko. Eta erantzuna baino nik esango nuke ibilbide bat emateko. Ibilbide hori argi ikusten dugulako Euskaltzaindiaren ikuspegitik bat egiten duela horrek gure betiko zereginarekin. Betiko erabiltzen baldin badut, esan nahi dut ez betiko eta antzinako, ez bada oraingoko horrekin. Horretarako bildu gara, horretarako batu gara. Hain zuzen ere, uste dugulako gizarte zibiletik etorri zaigun deiadar hori aintzat hartu behar dugula, eta hala, edo nola, ibilbide eskaini behar diogula. Pentsatzen dugu, oro bat, ibilbide horretan Euskaltzaindiak zeregina, zeresana badituela. Eta horrezegaitik bildu gara hemen berriro ere diotzuet. Pentsatuz, hau ez dela egun bateko loraldia, luzeagoko bidea izango dela, eta jakina, ez bakarrik luzeagoko bidea, ez bada Patxi Saez berak gogoratzen digun bezalaxe, 100 urte gainean ditugula, Euskaltzaindiak ere bere gogo eta lana egin behar duelako, zuen laguntzarekin eta zuen partaidetzarekin azken baten Euskaltzaindia guztio baikara, horren inguruan. Erronka badugu, erronka hor dago. Erronka horri Euskaltzaindiak erantzun
bat eskaini izan dio ahal izan duen neurrian, baina Euskaltzaindiak erronka horri, bizi berritze horri, erantzunak, gogoetak eta abarrekoak eskaini nahi dizkio, eta pentsa dezagun, eta hori da gure gogoa, gure dezioa, hau ez dela besterik hasiera baino. Eta besterik gabe, eta lehen esan dudan bezala zuei berriro ere eskertu zuen presentzia, hitza emango dio Sagrario Aleman Euskaltzain osoari eta sustapen batzordeko buruari hain zuzen ere. Baina, ongi etorri, egunon. Orain Andresek esan duen bezala, Euskaltzaindiaren egitekoetan dago hausnarketa, gogoeta, eragitea, horretan jardutea. Azken batean badakizue Euskaltzaindiak bi sail nagusi dituela, Iker eta Jagon horren barnean dugu sustapen batzordea. Azken urte hauetan bide horretatik heldu diogu, hausnarketari, gogoeta egiteari. Eta hainbat jardunaldi antolatu dugu, urtero azaroan izaten dugu hitzordua horretarako, gogoeta egiteko, euskararen erabilera bai lurralde batean edo arlo zehatz batean horretan aritu gara azken urtetan, eta egin ditugu holako jardunaldiak batetik Gasteizen egin genuen, gero hurrengo urtean jo genuen Baionara, hurrengoan Iruñara, Donostiara gero, eta azkenik Bilbora. Aurten ere eginen dugu gogoeta hori, urteroko gure sustapen batzordeen egiteko horietan eginen dugu beste jardunaldi bat azaroan. Baina hau berezia dela esanen nuke, eskaera batetik, proposamen batetik sortutako jardunaldia dugu gaurko hau. Patxi Saezek nik uste dut orain urte bat inguru dela atera zuen bere idatzi bat, elefantea ikusi, eta horren inguruan gero hainbat erantzun ere jaso zuen bere proposamen horren inguruan. Gogoeta egin nahi, hausnartu nahi izan zuten hainbat personek erantzun baizion Patxiri. Eta Patxik horrekin segituz, orain hilabete batzuk eskaera bat, edo eskaera baino esanen nuke proposamen bat helarazi zuela Euskaltzaindiara. Esanez, ja helduko genion berak proposatzen duen gai horri. Berak ez dakit, elefantea nik uste lan munduan ikusten duela, behar bada beste batzuk beste nonbait ikusiko dute, baina bete-betean sartzen da gure lan horretan, hausnartze gogoeta egite horretan, eta pentsatu genuen heldu behar geniola horri, eta horretaz deitu genuen gaurko jardunaldi hau. Lehen erantzun handia izan bazuen, gaur ere ikusten da, jendeak gogoa baduela, beharra sentitzen duela, nahia baduela gogoeta egiteko. Euskaltzaindiaren egitekoetan, lehen esan bezala, bete-betean sartzen denez, baietza eman diogu. Azken batean, Euskaltzaindiak beti pentsatu izan baitu, beharrezkoa dugula elkarrekin gogoeta egitea, eta jardunaldi hauetaz gain, beste urtero egiten ditugun hauetaz gain, gogoan izanen duzu guziok, beti aritu dela sustapen lanetan Euskaltzaindia. Beraz, momentu honetan, hau erronka honi eustearekin ez gara sartzen gurea ez den arlo batean, ez da inori kendu nahi diogula bere egitekoa edo bere egitekoetan sartu nahi dugula. Guziok badugu gure egitekoa, bai herri erakundeek, baita euskalgintzako taldeek ere. Eta uste dut, guziok gure jardun horietan segitu behar dugula, baina Patxi Saezek egiten digun konbitea da Euskaltzaindia ikusten duela egoki behar bada momentu honetan gogoeta honetarako, Euskal Herri osoan ari delako batetik, eta nolabaiteko onarpen sozial bat baduelako. Horregatik eutsi diogu eta horregatik egin dugu konbite hau, eta hau hasiera da nolabait. Hasiera gaurko mintegi edo jardunaldi honekin, heldu den urtean mendeurrena beteko du
euskaltzaindiak, eta hor zerbait egiteko pentsatzen dugu gai izanen garela, baldin eta jendeak ikusten badu segitu behar dugula lan honetan, eta pentsatzen dugu lehen esan bezala ikusita izan duen erantzunak jardunaldi honek baiez badagoela horretarako gogoa, honek segida izanen du heldu den urtean. Nola ikusiko dugu, aztertuko dugu, zer erantzun eman behar digun, ni gogoratu nahi dut, euskaltzaindiek beti egin izan dituela sustapen lanak, hasiera batean gogoan izanen duzu batzuk alfabetatze taldeak sortu zituela, ez zegoen zerbaiti erantzuna emateko, eta gero ja herri mugimenduak euskalgintzako taldeek bere gain hartu zuten lan hori hoien esku utzi zen, eredua, esan nahi nuen, titulua ere euskaltzaindia hasi zen hori ateratzen beti ere erabilerari eta sustatzeari begira, eta hor ere herri erakundeak beren gaitasuna edo agertu zuten eta beren nahia horri heltzeko herri erakunde horien eskutan utzi zen, ikastolek sorrera harretan babes bat behar zuten eta euskaltzaindien bilatu zuten eta noski euskaltzaindiak erantzun zuen. Beste hainbat, ez dakit, berso txapelketan, antolaketan ere sustapenetik etorri zen, gero sortu zenean talde horri erantzunen ziona utzi zen horien eskutan, beraz, gu hemen gauden ikustu du sustapen lana egin behar dugulako sustapen lan hori egitean, baina beti ere gizarteak eskatzen digun horri begira eta Euskal Herri osoan lanean euskalgintzako taldeekin batean eta baita herri erakundeekin batean ere. Nik honekin, esan nuke lehen esan dudan bezala, segida izanen duela honek, gaurko hasiera besterik ez dela, eta utziko dugu ja ordua dugulako egun ona eta probetxugarria izan dezagun guztiok. Mila esker. Eta lehenengoak lanera. Egun onara dagigula guztioi, naiz eta euria dagoen eta bidean batzuek arazoak izan dituzuen. Niri tokatzen zait hain zuzen ere Patxi Sáenz Beloki aurkeztea eta saio moderatzea. Aurkezteko besteak beste erabili.com, Azpeitiko Euskara Patronatuaren zuzendari izana, eta bar erabili daitezke. Nik ordea Patxi Sáenz Belokiri askotariko jantziak kendu, ia bihuztu eta soziolinguistaldez aurkeztu nahi dut. Bere webunean ondokoa irakur daiteke. Nor bakoitza da mezua, nor bakoitza da edabidea. 2015ko martxoaren 19an, San Jose egunez, arratsaldeko 6 eta 45ean amaitu zuen elefantea ikusi izenburua duen idatzia. Jardunaldi honen abiapuntua izan dena. Idatziak zera dakar. Hizkuntza planifikazioak eraginkorra izateko problema nagusia aurkitu behar da. Edo aurkitu behar. Gurera etorriz, non daukagu jarria Euskararen planifikazioaren iparrorratza. Euskalgintza lanbide dugunok ez ote gabiltza han hemenka neurri handiagoan edo txikiagoan, geure barrutian, geure txokoan, buruz gain lan denak eman da, eta hala ere iritsi ezinik. Zendu berri zaigun, Fishman soziolinguista handiak eta bide batez esan dezadan ohorezko euskaltzainak, ere alatxu esan da utzi digu. Problema txikiez ardura zaitezke, problema nagusia ikusi gabe. Hori izango litzateke zoologikora joan eta bakarrik zorriak ikustea. Elefantea ikusi gabe. Eta mintzaldiari izenburua emateko asmoz, baieztapenaren azken esaldia ia bere horretan hartu du. Elefantearen paradigma ikusi. Patxi Sáenz,
zuk duzu hitza. Eskerrik asko, Ramon. Egun on guztioi. Bueno, eskertu egin nahi diot, Andres Urruti eskailtzen buruari, joan den irailaren 10ean, ate joka etorri nintzaionean Euskaltzendiko ateak parez pare zabaldu izana. Era berean eskertu egin nahi diot, sustapen batzordeari gaurko jardunaldi hau antolatzea, eta bereziki zuen guztion aurrean eskerra nere familiari eskertu egin nahi diot emandako laguntza eta babesa. Maiteri, Asierri eta Oianeri. Beraien babes eta laguntza hori gabe gaur ez nintzateke hemen izango. Eta eskerrak ematen hasita, nere artikuluari, iruzkinak, ekarpenak egin dizkieten euskaltzale ekintzaile eta aditu guztiei ere eskerrak eman nahi dizkiet. Hain zuzen ere, beraien ekarpenek beste dimensio bat eman diotelako nik idatzitako artikuluari eta segura asko beraien ekarpen horiek gabe ez ginateke gaur hemen izango. Hasteko aitorpen bat egin nahi dizuet. Ni gaur hona zoritxarrak ekarri nau. Hobeki esan, zoritxarretik ateratako ausardiak. Joan den urteko martxoan, Joshua Fishman soziolinguista handia zendu berritan, jakin nuen zoritxarreko minbiziaren berria. Une hartan, nere burua bidegurutze batean ikusi nuen, aurkitu nuen, une hartan ez nekien bizitzaren bigarren zatia jokatu behar nuen, prorrogan nengoen edo deskontuko minutuetan. Xabier Letek bere Habanera kantuan dioen bezala, jaio ginen bizigera eta hiltzea zor dugu. Eta inork ez dugu zor hori ordaindu nahi, baina jaio garenetik zor hori dugu ordaintzeko eta ahalik eta urte gehien nahi ditugu igarotzea, zor hori ordaindu artean. Jon Sarasuak ohartarazi zidan, Jon Sarasuaren ni pasatzen ari naizenetik pasatutakoa da, eta ohartarazi zidan minbizitzaren barruan biziminitza dagoela, eta ni horri lotu nintzaion hasiera-hasieratik. Bueno, kontua da horrela, egoera hortan, hasi gertatu ohi den bezala, bizitzari bueltak ematen hasten zea, bizipeni bueltak ematen, eta ikusi nuen euskera nerearen antzeko egoera batean zegoela. Bueno, hobeki esan, aspalditik nengoen ohartuta euskeraren abeleraz, euskeraren kinkaz. Eta bururatu zitzaidan, nuelanik zerbait egiterik, eta horregatik idatzi nuen artikulua, helburu xume batekin. Bakarrik, euskeraren egoera ikustaraztea. Neurri batean horregatik ere jarri nion elefantea ikusi, egoera nire ustez ikusteko modukoa zelako. Artikulua idatzi nuenean, ez zitzaien burutik ere pasatu egin gaur hemen zuen aurrean egon beharko nuenik. Gaur ona barruak aginduta etorri naiz. Egin beharreko zerbait egitera. Mark Twain, Estatu Batuetako idazle handiak, Tom Sawyerren abenturak liburu famatu idatzi zuenak, zioen, 20 urte pasautakoan eta atzera begira jarritakoan, egindakoek baino, damu handiagoa ematen dutela egin gabe utzitakoek. Eta ni behintzat, gaurkoaren damurik ez dut izango. Albert Einsteinek berri zion, sekula huts egin ez duenak, ez du inoiz berrikuntzarik egin, ez du inoiz ezer berririk proposatu. Ni arrain txikia naiz, eta gaur urra hunditan igeri egitera etorri naiz. Ea hutsa hundirik egiten ez dudan, eta gaurko ausardia honetatik bizirik ateratzen naizen. Ni gaur hemen den ematera nator. Ni galtzeko gutxi daukat, baina euskarak irabazteko asko du. Bizitza honetara ezer gabe etortzen gara, eta ezer gabe joango gara. Tartean, jaso eta eman egiten dugu. Eta ni gaur ematera etorri naiz. Azkenengo hartxo bat, atariko honi, nik
idatzi egin dut gaurko hitzaldi osoa, jabetu naiz idatzita gero ez dudala denborarik izango, han idatzitako guztia zuei hemen aurkezteko. Beraz, patxisaez.eu helbidean izango duzue hitzaldia xehetasun handigorekin eta zabalago gaur arratsaldetik edo bihartik aurrera. Bueno, gaur Euskaltzaindiak jardunaldi hau antolatzea, Kike Amorrarizek Kikean dago, Kikek aurreko abenduan esan zuenari erantzuten diola uste dut. Charles Franklin Kettering asmatzaile estatubatuarrak ere esan zuen, arazoari heltzen badiozu konponbidearen erdia egina duzu. Txerra Rodríguez, soziolinguistak ere, aurreko abenduan nire artikulari buruzko iruzkin bat argitaratu zuen Jakin aldizkarian, eta iruzkin hortan zioen nire artikulari erantzuna emandako guztiek kontu batean zetozela ados. Ziklo bat amaitu dala, euskalgintzarentzat, eta euskara biziberritzean ziklo bat amaitu dala, eta ziklo berria hasi egin behar dela. Gero ohartu naiz, eztabaida oso bizi dagoela. Ekarri dizuet Aiaraldea 15-ekaria, 15-ekari hau Euskararen egunean argitaratu zen, Aiaraldean, Arabako eskualde horretan, eta bere erreportai bat argitaratzen du pixka bat euskararen egoeraz, eta inpas batean dago. Hitz askoa aitu ditugu oraingo egoera definitzeko. Inpas, motelaldia, geldialdia, anuntziaran antropologoak, zea hortan, erreportai hortan, inpas batean. Mikel Aion idazlea berriz, pasillo erdian dagoen elefantea ikusten du. Honek ere elefantea ikusten du. Juanjo Respaldiza bertsolari Orozkoarra berriz, ziklo baten amaiera ikusten du. Joseba Llano berriz, frankismotik ateratzean egitasmo batzuk jarri zirela martxan, eta horren emaitzak ikusten direla orain, batez ere, baino ziklo baten amaiera iritsi zaiola ere esaten du euskalgintzari. Tono Bailese berriz, hezkuntzan jarri ziren helburuak bete egin direla, baino ez dela helburu gehiagori markatu. Ikusten duzue, zabala da, iritzia. Bueno, zein da gaur egun euskerak duen egoera? Lurraren bizi indarraren araberako izaten da landarearen ahulezia edo indarra. Hiztunen araberakoa izaten da hizkuntzen indarra edo ahulezia. Jo dezagun euskera landare bat dela eta lorontzi baten dugula. Lorontzi hortako lurra gaur egun orain dela 30 urte, baino 170 gehiago da. Baina lur berri horrek euskerari ez dio indarrik ematen, ez dio bizi indarrik ematen. Euskera ez da azten, hortxe jarraitzen du, lehen bezala. Gutxi gora bera, hoi da, euskera gaur egun duen egoera hiztunak irabazi ditu, 170 hiztun gehiago dauzka orain dela 30 urte baino ez du indarrik, ez da indartzen, ez da azten. Nik 3 erronka ikusten ditut, ondorengo 20-30 urteetan euskerak erantzun beharrekoak. Asko dira, egia da hutsuneak eta ahuleziak asko dira, baino nagusiki 3 ikusten ditut. Zabalduena da euskararen erabilera, dela erronka nagusiena. Nik ez dut uste
erabilera bada erronka bat, baina ez dut uste nagusia denik. Inor gutxik, aipatzen du, nik hemen, eta orain egin behar dudan bezala, inor gutxik azpimarratzen du, euskararen belaunez belauneko jarraipena mehatxatuta dugula. Azkeneko 15 urtean ez omen da erabilera mugitu, baina azkeneko 20 urtean ere ez da belaunez belauneko jarraipena ez du hobekuntzarik izan. Gainera, erreferentziazko arnasgune batzuetan beheranzko joera dauka. Azpeitian esate bateako, azkeneko 25 urteetan, 8 puntu jetxi da euskara lehen hizkuntza duten euskaldunen kopurua. Orduan, lehenengo erronka nik hemen ikusten dut. Gainera, euskara lehen hizkuntza izateak badu zerikusi zuzena euskeraz egiteko erraztasunarekin. Eta horrek erabileran eragin zuzena du. Gaur egun, erabileran elebidun gazten artean, euskara gehiago ez erabiltzeko arrazoi nagusiak 3 dira. Lehen hizkuntza erdera izatea, euskaraz jarduteko erraztasun urriago izatea, eta gehienek gune erdaldunetan bizitzea. Euskal Herriko biztanleria osoaren 70%, ezagutza 25% baino txikiagoa den eremuan bizi da. Erabilera 3% ingurukoa den eremuan. Hego Euskal Herriko 4 hiribuetatik 3, Gasteizen, Bilbon eta Iruñean, euskara eta gaztelania ez diren beste hizkuntzak euskara baino gehiago erabiltzen dira. Joan gaitezen berriz, Aiaraldea aldizkarira, eta ikusi dezagun zer dioen. Gure erronka euskara eskola eremutik ateratzea izan behar da, herriko kaleetara eramateko. Bueno, aipatu besterik ez dute egingo. Futbol eskolan ikasitakoarekin bakarrik ikasi daiteke futbolean. Futbol eskolan ikasitakoarekin bakarrik ikas daiteke futbolean. Alegia, futbol zelaian ibili gabe, futbol zelai jokatu gabe ikasi daiteke futbolean. Hoxe gertatzen zaie, gune erdaldunetan euskara ikasi duten gazteei. Alegia, eskola dutela beraien euskalduntasuna garatzeko eremu ia bakarra. Eskolatik kanpo beraien harreman sare guztiak gaztelaniazkoak dira, erderazkoak dira, eta ez daukate aukerarik eskolan ikasitako hori barneratzeko eta ondo ikasteko. Hortxe utziko dugu. Beraz, bi erronka nagusi, belaunez belauneko jarraipena eta erabilera. Eta 3. aipatuko dizuet, ez dut uste, alegia 3. baina ez dugu errexena. Ondorengo 20-30 urteetan, euskaren estatusean eragin beharra dago. Euskara gizarteko bigarren hizkuntza izatetik, lehen hizkuntza izatera igaro dadin. Euskarak eta gaztelaniak gizartean estatus berbera izan dezaten. Erronkarik zailena hau dugu, zalantzarik gabe, horretarako orain arteko paradigma aldatu beharra dago. Estrategiak aldatu egin behar dira. Izan ere, Albert Einsteinek zioen bezala, ezinezkoa da emaitza ezberdinak lortzea beti berdina eginez. Bueno, ikusi dugu gutxi asko goldatu beharreko lurra nolakoa deno. Oain, ze tresnakin goldatu behar dugun ikusiko dugu. Bueno, iritsi gara, bidez bide, euskararen gizarteratzean, sozializazioan, iritsi gara, gauden tokiraino, eta hemendik aurrera, bide gurutzean gaude, bueno, Euskaltzaindiko egitarauan rotonda, biribilgunea, aipatzen zen. Biribilgune edo bide gurutze, berdin da. Orain, aukeratu egin behar dugu, nundi jo.
zer proposatzen du elefanteak? Zer proposatzen du nire artikuluak? Bueno, asko idatzi da, elefanteari buruz, baina nik uste dut, elefanteak proposatzen duena, ondoen jaso duen artikulua da Pruden Gartzia, etxe honetako Azkue Biblioteka eta Artxiboko zuzendariak, Berria egunkarian argitaratu zuen artikulua. Irakurringo izuet, hor esaten duena. Zeren Patxi Saezek eskatzen duena funtsean paradigma aldaketa bada, alegia, eta betiko adibide erabilita. Garai batean fisika Newtonek sortutako paradigmatik ikusten genuen, gero, 20. mende hasieran iraultza zientifiko bat gertatu zen, eta paradigma aldatu zen. Hortik aurrera fisika Einsteinek sortutako paradigmatik hasi ginen ikusten. Erlatibitatearen teoria. Esan nahi ote du horrek Newton oker zegoela eta Einstein zuzen? Newtonek deskribaturiko legeak okerrak eta zentzugabeak zirela? Ez, jaun Andreok. Paradigma aldaketa ez da hori. Beste hau baizik, Einsteinek ez zuen Newton desegin, gainditu bai ordea, fisika ulertzeko modu berri bat eskaini, zeinaren bidez aurrerakada zientifiko itzelak gertatu ziren. Zeren funtsean, Newtonen paradigma agortua zegoen, eman beharreko eman da elkortua, bizigabetua, hitz batean ordurako hila eta fosiltzen hasia. Patxi Saezek eskatzen duena iraultza zientifiko bada, elefantea ikustea, eta elefantearekin zer egin erabakitzea, eta elefantea Patxi Saezentzat lan munduaren euskalduntzea da. Gaur egun indarrean dugun paradigma, nik esango nuke hauxe dela. Gure errealitate soziolinguistikoa azkeneko urteetan ulertzeko eta aztertzeko nagusiki Jose Maria Sánchez Carrión Txepetx soziolinguista handiaren paradigma erabili dugu 1987tik Un futuro para nuestro pasado, claves de la recuperación del euskera y teoría social de las lenguas liburuan argitaratu zuenetik. Hain zuzen ere, datorren urtean 30 urte beteko ditu. Azkeneko 20-25 urtean, nik uste bide hontatik jo dugula. Ez nezaziko, erabilera ezagutza motivazioa, 3 urrats, 2 ibilbide, naturala eta kulturala, eta 2 ibilbide horiek zirkuito bat osatzen dute. Zein da elefanteak proposatzen duen paradigma? Koldo Zuazo hizkuntzalari eta euskaltzain urgazleak aurtengo urtarrilean Berria egunkariko elkarrizketa batean zioen: hizkuntza aldatzen bada, bizirik dagoen seinale. Gizateriaren historian bizirik iraun duten hizkuntzak hiztunen komunikazio beharretara egokitu izan dira. Komunikazioa izan dute molde eta moldatzaile. Eta komunikazio premia horietara moldatu eta egokitzetik etorri zaie hizkuntzei etengabeko aldaketa. Eta etengabeko egokitze eta aldaketa horretatik etorri da hizkuntzen garapena eta modernizazioa, baita euskararena ere. Azken batean, erabiliz, komunikaziorako erabiliz, zorrozten eta aberazten dira hizkuntzak. Eta erabilera ezak kamusten eta hilarazten ditu. Eta hauxe da hain zuzen ere, gaur proposatu nahi dizuedan paradigma berriaren oinarrizko axioma. Hizkuntzak komunikatzeko tresnak direla, alegia. Orain hizkuntza gutxituen definizioa proposatu nahi dizuet. Hizkuntza gutxituak bere hiztunen komunikazio premiak, beharrak, betetzen ez dituzten hizkuntzak dira. Beste hizkuntza batek, hizkuntza menderatzaileak, komunikazio esparru, bere komunikazio esparru eta funtzioak bereganatu dituelako. Egoera hau, elkarrekintza hau, etengabea litzateke eta eskuartzerik egingo espalitz, neurririk hartuko espalitz, denboran zehar, hizkuntza menderatzaileak, hizkuntza gutxituaren komunikazio eremu eta funtzio gehiago bereganatuko lituzke. Hizkuntza gutxitua galbide arriskua legoke hizkuntza menderatzaileak
bere komunikazio eremu eta funtzio guztiak bereganatuta dituenean eta hizkuntza gutxituak bere hiztunen komunikazio beharretarako inoko baliorik ez duenean. Bueno, paradigma irudikatzeko, orain dela 15.000 urteko tresna bat, esan dut, komunikatzeko tresna dira hizkuntzak, orduan tresna bat, aukeratu dut, neolito garaiko tresna bat, gurdia edo orga. Eta hitzaren etimologi errepatzen badiogu, gurdi hitzetik, omen dator gurpil, gurdi gehibil, hortik da omen dator gurpila, eta hauxe da gaur egun ezagutzen da gurpilizarrena. 3.500 urte omen ditu eta Esloveniako hiriburuko zingira batzutan aurkitu zuten. Bueno, gurdia gaina lotura zuzena du lan munduarekin, gurpilak, hori da, gurpilak lotura zuzena du lan munduarekin. Izan ere gaur egungo gizarte industrializaturik ez litzateke izango gurpili gabe. Dudarik gabe gurpila gizakeen asmakizun handien artean sartu behar dugu. Bueno, gurdiaren paradigma. Ardatzean, ezagutza eta erabilera. Gero hitz egingo dugu trakzio indarra egiten duen elementuaz. Lehendabizi, ardatzean, bi gurpil ditu, ezagutza eta erabilera, orduan, gurdia komunikazioaren bidean aurrera eramateko bi gurpil horiek aldi berean mugitu behar dira. Aldi bereko mugimendua izan behar dute. Orain, Abraham Maslow, aurkeztu behar dizuet, hau da bere eskailera, New York hiriko Brooklyn auzoan sortu zen, 1908an eta 1970an zendu zen. Psikologia humanistaren aitatasuna aitortzen zaio, eta psikologiaren arloan ezaguna da gizakiaren beharrak sailkatzeagatik, Maslow piramide izeneko teoriarekin, baina gizakiaren ikasketa prozesua ere azaldu zuen. Eta Maslow jaunak ikasketa prozesu hori 4 mailatan deskribatu zuen. Ezgaitasun inkostientea. Ez dakigu, eta gainera ez dakigu ez dakigula. Alegi, ez dakigu eta ez gara jabetzen gure ez jakintasunaz. Ez gara jakitun gure ez jakintasunat, ez gara konturatu egiten zer ezagutza eta gaitasun falta ditugu. Haur txikiek ez dakite gidatzen ez dakitela. Gainera ez dira jakitun gabezi hortaz. Berdin gertatzen zaie, Amazonasko basorik trinkoenean bizi diren indioi, eta auto bat sekula ikusi gabekoi. Etorkin askori ere horixe gertatzen zaie, Euskal Herrira etorri arte, ez dakite euskera, ez dakitenik. Bigarren mailan, ez gaitasun kontzientea genuke. Ez dakigu, baina badakigu ez dakigula. Zer ez dakigun, badakigu. Eta ikasteko ahalegina egiten hasi behar dugu. Ikasteko geratzen zaigun guztiaren jakitun gara, une horretan, eta ikasteko erabaki hartu dugu. Hauteskolara joan gara, azterketa teorikoa gainditzeko ikasi beharrekoen berri badugu, eta baita azterketa praktiko egiteko ere zer ikasi eta zenbat denbora beharko dugu. Une honetan, ez dakigun guztiaren eta ikasi beharrekoaren kontziente gara. Berdin gertatzen zaio euskara ikasi behar duen etorkinari joan da euskaltegira, eta han azaldu diote zein den prozesu osoa, eta orduan jabetzen da zer ikasi behar duen, zer gelditzen zaion ikasteko. Bigarren maila honetan ikasten hasiko gara, eta arazorik handienak hemen izango ditugu. Traba handienak ere bai, arazoa gainditu beharko ditugu, baina gehiena hemen ikasiko dugu. Gaitasun kontzientea, hirugarren urratsa. Badakigu eta gainera badakigula. Jakin beharrekoa dakigunean eta egiteko gai garenean. Baina, egin ahal izateko gure arreta, atentzioa, kontzentrazio osoa behar dugunean. Ez daukagu erreztasunik egiteko. Badakigu autoa gidatzen, baina
konzentrazio osoa jarri behar dugu. Jarri behar dugu, arreta guztia. Eta nekatu egiten gara. Euskara ikasten ari direnak ere, hizkuntza bat ikasten ari direnak ere, maila hontan, zerbait esateko burura ekarri behar dute, pentsatu behar dute, esan behar dute, nekatu egiten dira. Berrebiziko ahalegin egin behar dute. Orduan, hauxe genuke, hirugarren maila. Gainera, hirugarren urrats hontan, ikasitako guztia ez da erraztasun berdinarekin erabiltzen. Izan ere, ikasitakoa barneratzea erabilerari oso lotua baitago. Behar badautoak idatzen txukun xamar modatzen gara, honezkero kilometro batzuk egin ditugulako, baina kotxea aparkatzen baldarrutxa geha. Edo ordezko gurpila aldatzen, trakets, ibiltzen gara gutxitan egin dugulako. Hizkuntzen ikasketarekin ere berdin gertatzen zaigu. Euskeraz hitz egiten txukun xamar modatu gaitezke, baino noka edo toka ez dakigu edo oso trakets modatzen gara. Edo aditz batzukin, natzaio zeniezadaketen eta olako aditz gutxi erabiltzen direnekin, zaitasunak izan ditzakegu. Urrats honetan ibiliz ikasten da oinez. Autoan ibiliz ikasten da gidatzen eta euskera ere hitz eginez ikasten da. Praktika etengabeak ekarriko du ikasitakoa erraztasunez eta jariotasunez erabiltzen. Eta goazen azkeneko mailara gaitasun inkontzientea. Badakigu, baina ohartu gabe egiten dugu. Pentsatu gabe egiteko gai gara. Ohitura bihurtu dugu. Ikasitako guztia orkestra batek bezalatxu egiten dugu automatikoki eta pentsatu gabe. Ikasitakoa praktikan jartzen dugu modu errepikakor, automatiko eta inkontzientean. Esate baterako, nahi askotan gertatzen zait. Egunero, etxetik lanera joateko 30 kilometroko bidea daukat, mendate bat igo behar da, bihurgune asko daude, eta askotan gertatzen zait, lanera iritsitakoan, kontrola, aia naiz. Eta ez naiz jabetzen, ez naiz akordatzen, halako tokitatik igaro ote naizen. Automatikoki idatzen dut. Nire burutazioetan joaten naiz, eta automatikoki egiten da. Ze behar da ezgaitasun inkontzientetik ezgaitasun kontzientera igarotzeko, kontzientzia hartzea, eta gaitasun kontzientera aldatzeko ikastea eta trebatzea, eta azkeneko mailara iristeko praktikaren bidez barneratzea eta automatizatzea. Orain galdera egingo dizuet, non ditugu bigarren hizkuntza gaztelania, lehen hizkuntza gaztelania duten euskaldunak? Segurasko izango ditugu bigarren eta hirugarrenaren artean. Ez dira goraino iritsi. Ez dira azkeneko mailara iritsi. Zailtasuna daukate euskeraz egiteko eta horregatik aukeratzen dute bere... Hau Maslow jaunak deskribatu zuen, baina hau 2000 urte lehenago ere, esate bateako Txinako Konfuzio pentsalariak esaten zuen. Esan zidaten eta ahaztu egin nuen, ikusi nuen eta ulertu egin nuen. Eta egin nuen eta ikasi egin nuen. Aristotes filosofoak ere esaten zuen, egiten ikasi behar duguna, eginez ikasiko dugu. Eta Albert Einsteinek ere bai, ikastea, esperientzia izatea da, gainontzeko guztia informazio izatea da. Badaude ikerketa asko, bi ekarri dizkizuet, esateategako, bi asteren buruan zer gogoratzen dugu. Gehiena, esan eta egindakoaren 80%. Egitea da. Eta, hemen beste ikerketa bat, 24 orduren buruan zer gogoratzen dugun, eta ikasitako beste irakastea 80%. Hoi da, gehien gogoratzen da, praktika. Finlandiak esate baterako, haituko zenuten, Finlandiak 2016 urtetik aurrea ikasgaiak kenduko ditu. Eta ikasgaiak desagertu eta eginez ikastea, gaikako proiektuak landuko ditu. Zer da, hause, egitea, eginez ikastea. Gaur egun,
indarrean dugun paradigmari begiratzen badiogu, motivazioa da, hirugarren elementua. Eta hemen esate baterako, badakizu Eusko Jaurlaritzak eta hemendik aurrera zer txosten bat egin duela, pixka bat ondorengo urteetan, ondorengo bi hamarkadetan, hizkuntza politikaren oinarri eta lehentasunei buruzkoak. Eta txosten hortan, behin da berriz, aipatzen da, herritarren nahia izango dela, hemendik aurrera, enborra. Eta motivazioari buruz ere, luze eta zabal jarduten du. Ikusi dezagun orain, Aiaraldea aldizkarian berriro, joango gara, eta zer dion Angela Rico. Ezagutza datuak asko aldatu dira azken hamarkada honetan, baina tamalez, Euskararen kinka ikusirik esango nuke euskaraz hitz egitea eta batez ere euskaraz bizitzea ez dagoela jendearen lehentasunen artean. Ez da beharrezkoa ikusten, eta hau da gakoa. Eta gakoa da beharra. Hoixe da. Alegia, euskara komunikaziorako behar badugu, tresna den atletik, beti izango dugu behar bezala olioztatuta, erabiltzeko prest, baina komunikaziorako behar ez badugu, ez dugu erabiliko eta denboraren joanarekin tresna guztiek gertatzen zaien bezala erdoiak jango du. Esan dut arestian, Gurdiaren paradigmaren lehen axioma edo oinarrizko axioma zein den hizkuntza gure kasuan euskera komunikaziorako tresna bada. Beraz, tresna hori komunikaziorako zein mailatan, zein gradutan den beharrezko, erabilera horren araberakoa izango da. Baita ezagutza ere, euskara komunikaziorako gero eta beharrezkoa bada, orduan eta erabilera eta ezagutza handiagoak izango ditu. Baina baterako dena besterako ere bada gero eta komunikaziorako behar txikiago izan, orduan eta zokoratuago eta baztertuago. Hizkuntza batek asetzen duen komunikazio beharrik oinarrizkoena, haur jaioberriarena da. Abraham Maslow jaunak gizakiaren beharrak ere sailkatu zituen bere piramide ezagunean, eta piramidearen oinarrian behar fisiologikoa jarri zituen. Alegia, gizakia bizirik irauteko oinarrizkoenak. Beraz, gizakiaren komunikazio beharraren mailarik oinarrizkoenean, haur jaioberria izango genuke. Hilala bizikoa du, haur jaioberriak ama duenari bere behar oinarrizkoen berri ematea. Haurtxo babesgabeak ez du gaitasunik bere kaxa elikatzeko eta mari gabe ezin du iraun. Lehenengo egun eta hilabetetan aurrek negarra dute adierazbide eta hizkuntza ikasteko gaitasuna garatuala esan ohi duten lehenengo hitza munduko hizkuntza guztietan ia berbera da, ama. Gizakiarentzat ahoskatzeko fonemarik errazenak ezpainbikoak dira, M, P eta B, baita A bokal irekiare eta hitz egiteko saiakeran aurraren ahotik irten ohi diren lehen soinu horiek gurasoek beren buruarekin lotzen dituzte eta horregatik munduko hizkuntze gehienetan ama da izenik unibertsalena. Honekin guztiarekin ze azpimarratu nahi dut? Azpimarratu nahi dut hizkuntzaren erabileraren oinarrizko akuilua komunikazioa dela, komunikaziorako beharra. Gizakiak hizkuntza oinarrian komunikatzeko behar du, hori baita bere funtsezko eginkizuna. Komunikaziorako beharretik sortzen da hizkuntza bat ikasi eta erabiltzaren motivazioa nahia edo borondatea, baina nekez izango da motivazioa nahia edo borondatea hizkuntza baten komunikazio beharraren sorburu. Beharretik sortzen da motivazioa eta ez alderantziz. Nire ustez motivazioa nahia edo borondatea hizkuntza erabileran bigarren mailako eragileak dira. Lehen mailakoa ezpairik gabe komunikaziorako beharra dugu. Euskaren aldeko borondatea izateak ez du, euskeraz, 5 minutu, egitea eragiten. Azken 5 urteetan, bikain egiaztegiriaren ebaluatzaile ibili naiz, urteko enpresa banatan, eta enpresa guztietan langileekin aurrez aurre kontraste taldeak antolatzen genituen. Eta enpresa guztietan handik edo hemendik azkenean beti antzeko aitormena egiten ziguten. Enpresan euskara plana abian jartzearekin berebiziko esusteak hartu ditugu. Erdaldun peto-petoak zirela uste genituenak euskaraz egiten hasi dira. Zer gertatu da langile horiekin euskara plana abian jarri arte enpresan euskaraz ez egiteko? Enpresak euskara plana abian jarri duenean beren burua babestuta ikusi dute euskaraz egiteko eta orduan hartu dute euskaraz azaltzeko erabakia. Gatazkaren sindromea deitzen dio nik honi.
Euskaraz alde dauden arren, enpresaren hizkuntza jokaera zalantzan jarri gabe, enpresarak gaztelaniak duen nagusitasunara makurtu dira. Euskaldunei umetatik euskara hizkuntza gatazkatsua dela barneratzen dugu. Euskaraz egiten badugu, gatazka sortzaile izan gaitezkela, arazoa izan genezakeela, arazoren bat. Baino, erderaz egiten dugu, ez dugula arazorik izango. Alegia, euskara arazoa eta gaztelania arazorik ez. Nor nahi du gatazkatik gatazkara ibili? Etengabeko liskarra. Inorkez horregatik, euskaren alde egon arren, gatazkari txikiena sor daitekela antzematen dutenean, gaztelania erabiltzen dute euskaldun askok eta askok liskarra sortzeko edo saiesteko arazo hori. Orduan, zer egin behar dugu aurrera begira? Euskaraz egiteko ziurtasun eremua sortu behar ditugu, alegia, ziurtasun linguistikoa edo euskaraz egiteko eremu ziurra sortu behar ditugu. Pello Jauregi soziologoak buelta ematen dio. Gatazkaren sindromeari eta esaten du motivazio pertsonal sendoan oinarritutako erabilera planak bide motzekoak dira. Pello Jauregin arabera, indarra handiagoa dauka gure jokaera soziala gure borondateak baino. Gaur egun, egoera sozial gehienak erdararen alde daude makurtuta, baina jokaera sozialak ezinbestean euskaraz egitea eskatzen badu, jokabide egokitzaile hartuko du egoera sozial horretan murgilduta dagoenak, naiz eta erderaz hobeto moldatu. Euskaraz funtzionatzen duen sistema horretan desoreka ez eragiteagatik. Beraz, euskaraz egin beste erremediorik ez duten egoerak sortu behar dira. Izan ere, jende gehienak aldaketa egingo du ez motivazioagatik, ez kontzientziagatik, baizik eta daukaten giro sozialera egokitu behar duelako. Euskaren aldeko egoera sozial batean murgilduta dagoenak, naiz eta erderaz hobeto moldatu, euskaraz egiten poliki-poliki ohitzen joango da, lehen esaten genuen, eskailerako 3. mailatik 4. Egingo du. Gaitasuna eskuratzen joango da, eta jarrera aldatu egingo du, euskara erabat erabilgarri bihurtuko zaio. Jarrera aldatu egingo du, jokabide egokitzaile bat eduki behar izan duelako, ez nahi zuelako. Laburbilduz hauxe da gakoa, nola sortu inertzia edo jokabide sozialak, euskaren erabilera ezinbesteko bihurtzeko, arau sozial bihurtzeko. Euskaren paradigma berria aplikatzeko burua horretan ere jarri beharko dugu. Jon Sarasuak bere Hiztun Polisa liburuan esaten duen bezala, euskal hiztunak izateak eskatuko ditu baliabide arrazoi bidezkoak psikologikoak. Eusko Jaurlaritzak ere, lehen aipatu dudan hemendik aurrera zen txostenean, halaxe dio, faktore objektiboek, ez ezik subjektiboek ere erabilera modu erabakigarrian eragiten dute. Faktore subjektiboi buruz, ordea, gutxiago dakigu, faktore objektiboi buruz baino, eta uste dugu, ematen zaien garrantzia baino, handiagoa eman beharko zaiela datozen urteetan. Mikel Zalbidek joan den... Mikel Zalbidek joan den urrian Euskaltzaindiak Kodomitxeran Goratzarretan ekitaldi bat antolatu zuen Gipuzkoako Foru Aldundian, eta Mikel Zalbidek hitzaldia egin zuen, eta bertan bi gauza zion eta bi gauza horiek aipatu nahi ditut. Beinolako diglosi zaharra azken atxa ematen ari dela zion, gure begien aurrean azken atxa ematen ari dela zion, Mikelek. Eta konpartimentazio soziofuntzional berriak behar ditugula ere bazioen. Baina, esaten zuen, aukera hori ez da bat ere erraza, hainbat motiboengatik. Benetan, funtzionatuko duen konpartimentazio sistema berria zein ardatz kontzeptualen gainean eraiki behar da, behar bada, izan daiteke ni proposatzen ari naizen hau. Bukatzeko. Argi eta garbi mintza gaitezen. Beharrezko edena ez dena desagertu egiten da. Darwinek ere hala frogatu utzi zigun hautespen naturalen teoriarekin. Non da beharrezko euskera? Gizarteko zein eremu funtzionaletan da ezinbesteko? Inonez, gure hizkuntzaren etsaiek ere ahuleziarik handiena dagoen tokira zuzentzen hori dituzte erasoak, eta hortxe duzue, zer esan zuen, urtarrilaren
15ean. Jacinto Benaventek, antzerkigile eta literaturako Nobel saridunak esaten zuen, nire etxaien beldur naiz bakarrik arrazoi dutenean. Euskaren aldeko aldaketa soziala eragin nahi badugu, euskara gizartearen periferiatik erdigunera ekarri nahi badugu, bigarren hizkuntza izatetik lehen hizkuntza izateko bidean jarri nahi badugu, azken batean euskara gizartearen ardatzean jarri nahi badugu, nahi eta ez Euskal Herriko herritarren balore eskalan euskara garrantzia handiago irabazi behar du, eta hori bide bakar batetik lortuko dugu euskara, Euskal Herriko herritarren gizarte bizitzan komunikaziorako beharrezko eta ezinbesteko bihurtuta. Izan ere, gaur egun, euskara bere txikitasunetik, bere funtzionaltasun eskasetik, herritarren begietara, hutsaren hurrengo azaltzen da gaztelania eta frantsesaren ondoan. Luis Vicente Aracil, Valentziako soziolinguistaren hitzetan, euskaren auleziak gaztelaniaren garrantzia eta beharra oraindik eta nabarmenago egiten du. El euskera subraya la importancia del castellano. Bueno, bukatuko dut. Esan dizuet, gauza gehiago neuzkan esateko, arrapaladan ibili naiz, idatzitako guztiak, patxisaez.eus, webunean izango dituzue, bihartik aurrera. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Patxi, oain tarte bat daukagu galderetarako. Ea saiatzen garen galderak izan ez daitezen izlariak egin duen jardura baino luzeagoak. Eta era horretara bizkat gauza. Ordan hor mikrofono bat daukagu, beraz nahi duenak eskua altxatu, esan nor den eta galdera egitea dauka. Animatu, tarte bat daukagu, bakitu hori estetuendik berotzeko daukagula giro. Alegrian, ekin. Ikusten da unibertsitateko irakaslea dena. Uruko zuzendaria naiz, Iñaki Alegria. Bai, bueno, ni lan mundua dena nik uste argi dela, erronka handia dela. Baina ni Prudenen similadekin jarraituta nik uste hori Newtonen garaikoa dela. Zan nahi dut, Islandia bezalako herri batean, hori lortuta dute, tala ere, arazo handia daude, eta nik uste paradigma aldaketan gaudela, hori motz geratzen dela, hori lortu behar da, Newtonena bezala gainditu egin behar da, gainditeko lortu egin behar da, baina nik uste badagola beste faktore bat oso importantea eta kontutan hartzekoa, eta da, globalizazioa eta globalizazioaren tresna dela internet. Eta hor adibide argian eretzako da ETB euskeraz, garai batean, audientzia, lortu zen, ehuneko 10, ehuneko 15, momentu batzutan, eta ezagutza, eta ez dakit, ez da jeitsi ez, eta jendea eskaz edo moldatzen den jendea, edo toki horietan bizi den jendea, ikusten zuen. Eta gaude egun asko gutxiago ikusten du. Zati amat, zati. Eta orduan ez da, iritsi behar gadela toki berreita da, baizik eta egoera aldatzen ari dela. Eta lan munduan ere, ikusten ari gea, batez ere, esaten dela, ezagutzaren gizartea eta lan asko ezagutzarekin lotuta egongo direla, gero eta eleanistagoa direla, gero eta ikerketa zentlotan, baina enpresetan ere hasi dira, enpresak inglesez funtzionatzen duten agude artean, eta eleanistasuna, gero eta ohikoagoa da, ez bakarrik gaztelaniarekin, eta nolabait, Azpiti bezalako, arnazguneak, enpresa bat arnazgunea izan daiteke, nolabait, euskera plan batekin eta lan kontratazio politika batekin, baina arnazgunea Newtonen garaikoa, baina Einsteinen garaikoan igual enpresa bat ere ezin da arnazgunea izan, leio asko dauzkalako, eta beste, ni nire ekarpenari nahi nun, ados egonda ere horri heldu egin behar zaiola, hori ere motz geratzen dela esateko. 2
Jakesarraiet iparraldeko euskaltzain urgazle eta euskarako ikuskari Frantziako Hezkunde Nazionalean. Nik gogoeta bat nahi nuke egin hor agertzen den Carlos Salvadorrek erran duenari buruz, eta pentsatzen dut arrazoi osoa baduela hori erraten nuenean, baina behar bada guk Euskal Herrian badugu aukera bat, aski baliatzen ez duguna, da preseski alde batean badugula erdara bat, eta beste aldean badugula beste erdara bat. Eta Euskaldunen artean komunikatzeko, Euskara da gauza naturala. Eta bukatzeko anekdota bat kontatuko dizuet, egia dena orain dela 2 aste gertatu zaidana, Baionan. Baionako hiri erdi-erdian nintzen, Baiona ezautzen dutenek badakite Baiona ez dela oso hiri euskalduna, eta kalean, karkean nintzen, eta gizon bat hurbildu zitzaidan, eta euskeraz galdatu hegoaldeko gizon bat, eta euskeraz galdetu helbide bat Baionan. Eta erran zidan, euskalduna zara? Bai. Eta orduan oso pozik, eta erran nion nola egin behar zuen ara joateko, eta gero erran nion, baina ez zara konturatzen ze suertea izan duzun euskaldun bat topatzeko Baionako leku hortan. Oso zaila da. Baina bere lehen hitzak izan ziren euskarazkoak. Eta pentsatzen dut, hor badela zerbait jorratzeko komunikazio hori landu iparraldea eta hegoaldearen artean, euskaldunen artean biztan da. Bai, Euskal Zerbitzutik Donostiatik beharra aipatu da eta horrela aipatzen da, beharraren idea ere aipatzen da. Ni gogoratu nahi dut Irlandako eredua ikasten dela egin beharrezten politika zein dan jakiteko, eta gogoratu nahi dut Irlandan hain zuzen ere gobernuak hartu zituen neurri batzuek jendeak galikoa ikasi zezan, baina gero etzan erabiltzen inun. Eta orduan, 70. hamarkadan, irlandarrak beraiek montatu zuten hizkuntzaren askatasunaren aldeko liga. Eta zan, Irlandan gaelikoaren inposizioaren kontrako liga. Zegatik, hain zuzen ere, behartzen zituztelako gero erabiltzen etzan hizkuntza bat ikastea. Eta beraz, irlandarrak beraiek izan zian, behar hori ikusten ez zutelako, eta Pello Jauregik esaten duen integraziorako edo normalako egokitzeko behar hori ikusten ez zutelako, hizkuntza gaelikoa jakin beharra inposizio bezala bizi izan zutenak. Hori nik uste dut, paradigma aldaketa behar da, evidentea da behar dela, baina nik uste ere izan behar dula oso globala. Hizkuntzaren parametro guztiak batera kontutan hartu behar dituena, eta gia da horretzune bat lan munduan daula, ni administrazioare uste lan munduaren parte badala, lan postu publikoak ere lan mundua dira, baina enpresa publikoak ere bai, eta nik uste hor osotasunean aztertu behar den problema da. Baina beharra ez balin badago, Irlandan montatu zuten irlandesak hizkuntza eskatasunan aldeko liga. Ez ikasi erazi, gero behar ez dean hizkuntza bat, eta Lasarten, nire familiakoak Lasarten egiten dute, eta Lasarten etorkinak esatu dute, pero esto no lo habla nadie. Xabier Euskite. Egunon, Xabier Euskitze, bertsolaria. Atzo eraikin batean izan nintzen Donostian, eta eraikinaren baitan bi ikastetxe daude. Bata da DBH aurrera atera ezin dutenena, alegia arrastaka azkenean ara iritsi dira, ez daukate ikasteko bat ere borondaterik, ara ez ditu eraman ezgaitasun intelektualak, nagikeriak edo motivazio hori gezak baizik, eta eraikin berean badaude beste batzuk, helduak eta beren borondatez joaten direnak. Batzuen irakasleak erabat ernegatuta eta leporaino eginda zeuden, eta besteenak berriz pozarren, ez dakizue ze motivazioarekin etortzen diren gugana helduak. Atzo bertan atera du, ez dakiz ze titulu, oinarrizko titulu bat, 57 urteko emakume batek eta zer nolako poza hartu zuen berak eta zer nolako poza eman zigun geuri. Beharraren kontu horrek ni ere kezkatzen hau Joseba bezala. Duela urte batzuk izan zen gertaera zinez tamalgarri bat. Euskararik etzakiten irakasle batzuei ez dakitzen bat ordu eman zizkieten, liberatu zituzten euskaraz ikasteko, askok eta askok
batez besteko beldurgarri batek ez zuen gainditu beharreko mailarik gainditu, horrek ondorioak izan behar zituen haientzat, eta itxialdi bat egin zuten protestan. Orain Nafarroan atera dituzten lanpostuekin zer gertatu den ere ikusi dugu. Alegia, ni beharraren kontu horrek asko kezkatzen hau. Nola kudeatu, nola bideratu beharra kontrako eragina izan ez dezan. Azkenean galgarri eta kaltegarri gerta ez dakigun. Patxi Berren. Beno, beharrari buelta egin da, nik uste beharra duela gizarteak euskaren alde egin beharra. Hau da, euskalduno badugu eskubiderik, eskubidea gauzatzeko gizarte honetan zergak eta ordaintzen ditugu, guri ematen zaigu horretarako biderik. Hau da, ni administrazioa joaten naizenean euskaldun izan daiteke, edo beste leku askotan. Hortik hasi beharko litzateke, beharra, ez dakit personari kargatu beharrean, gizarteko ardura daukatenei kargatu beharko zaie. Ia nire eskubidea defendatzen den. Ia onartzen duten euskaldun moduan. Euskaldun bizitzeko. Ikusteot hor dago alakakoa. Xavier, Xosi. Aurrenik eta behin eskarrik asko Patxi, zure ekarpenagatik. Galdera, hizkuntza politikari buruz iritzirik ote daukazun. Eta, hor ikusi dut gaindegiaren irudiak erabili dituzula. UEko zuzendari hoia eta bertsozalea. Nere burua aurkezteko. Beste. Hizkuntza politikari buruz zure iritzia jakin nahiko nuken eta zure erronka Euskaltzaindiari bota zeniola eta kontseilua. Bueno, nik badakizue Euskaltzaindia proposatu dudala pixka bat hemendik aurrerako gidaritza hartzeko, pertsonalki, ikusten dudalako Euskaltzaindiak baduela beste erakundek ez daukaten gauza bat, autoridadea. Hain zuzen ere, nire ustez, hitz egiteko modua da, baino Euskara Batua autoridade horrek egin du. Alegia, zerbait erabaki, zerbait proposatu, eta euskaldun guztiak irakasle, idazle denek, Euskaltzaindiak esandakoa, norabide berean denak bete dute, eta hor inongo behar bada purrustada batzuk tartean eginda, baino dena betetzen dute. Orduan, behar dugu horrelako indar bat, behar dugu autoridade bat, bidea erakutsiko diguna, edo hildo nagusia behintzat, gero norabide bedean jarri gaitezen denok. Hori da nire ikuspegia. Nik igual, horri pixkat uste dute Sagarri Olemanek ere azpimarratu dela eta Euskaltzain buruak ere bai. Nik uste dut Euskaltzaindia behintzat erronka hau hartzen duenean oso garbi uste dut utzi duela hasieratik. Bide hau ezin du Euskaltzaindia bakarrik egin, eta ez du bakarrik egiteko borondaterik. Bidea honetan urratsak egingo baldin baditugu etorkizunean, egingo ditugu lankidetzan eta proiektuak partekatzeko ahalegin sendo bat denok egiten dugun neurrian. Hizkuntzaren batasuna ez da bakarrik, lau erregela, arau gehiago edo gutxego, eta hizkuntza erkidego bat berrosatzeko saiakera da. Zen finean ego zein ipar, mendebalde, hau da, euskaldun guztiok eta euskal herritar guztiok hizkuntza erkidego bera berrosatzeko ahalegin bada. Eta nik uste dut honetan baita ere gure ahalegina hortik doala. Hau da, Euskaltzaindiak ez du bide hau bakarrik egin nahi, eta ez du bakarrik egiteko borondaterik ere. Beraz, noranzko horretan urratsak denok
egiteko borondatea dugun neurrian eta elkar lagunduz eta bide horretan bide lagun izan nahi dugun neurrian Euskaltzaindia hor egongo da. Bueno, iruditzen bali zaizue, hurrengoari txanda pasa eta segituko dugu. Eskerrik asko. Materiala prestatzen dituen bitartean aurkezpentxo bat egingo dizuet. Bittor Hidalgo, Euskal Filologian doktorea da eta hainbat arlotan aritua da. Besteak beste, filologian, hizkuntzalaritzan eta euskal soziolinguistikan. Gaur egungo euskaldunen egoera soziolinguistikoa hain heterogeneoa denez gero, inoiz baino heterogenoa segurezki, Bittor Hidalgok beharrezkoa jotzen du hildo nagusi orokorrak argi izatea. Ari nagusi batzuk behintzat izatea, berak gidalerroak deitzen dituenak. Xede horretarako, 3 oinarri edo printzipio proposatuko dizkigu. Irabazteko gidalerroak izenburupean aurkeztuko dizkigunak. Hasteko, Euskaldunon komunitatea definitu ondoren, demokrazia linguistikoaz ariko da. Ondotik, gatazka linguistikoa dela eta Euskaldunon komunitatea indartu, trinkotu eta zabaltzeko nolabaiteko kodea edo jokabidea proposatuko du. Eta azkenik, ingelesa munduan zehar hartzen ari den nagusitasuna ikusirik, Euskaldunetako ere, bigarren hizkuntza ingelesa bihurtzea errebindikatzen du dala ematen du behintzat. Atera bide gisa. 3 gidalerro hauek, eztabaidarako proposamen gisa planteatzen dituenez gero, bere azalpenaren azkenean, 21 minutu dituzu zure azalpenerako, gero izango ditugu 11 minutu galderak egiteko edo eztabaida izateko gure artean. Mila esker, aurkezpenagatik. Eskerrik asko Euskaltzaindiari ona gopiatzeagatik, Euskaltzain entzuteagatik, eta denoi ere etortzeagatik. Nire hitzaldiaren izenburua irabazi dauka bere lehen lerroan, eta agian arro puska xamarra izan liteke, baina garrantzizkoa da. Niretzako irabaztearen kontzeptua garrantzizkoa da, eta ez hainbeste negarrean ibiltzearen kontua. Ez dakit nire kontua da, badakit jende gehiago kontuan dabilena, eta oain gutxi topagunearen eskaeraz topalabeak prestatu duen berrikasi eta berrikusi dokumentuaren aurkezpenetako batean Gasteizen izan zen, eta alba ikusi liteke bideo bat, gaude, bideotxo bat erakutsi nahi dizuet, horren asmatzen baldin badu arazoak zeuden. Ez da, bai, ez? Ez? Bale, ez du inporta, etzan garrantzia handikoa, baina Kikeren hitzak ziren, eta Kike for presidente uste izendatu behar dugula, zera aurreko ere bere lehenengo diapositiban patxik Kike prestatu dut, Kike da gure for presidente, gure aukera. Kontua da, berak dokumentuari aurkezterakoan Gasteizen gainera esaten zuen. Dokumentu prestatu dugu, ez dakit zer, gure asmoa da, elkartu, aktibatu, aurreratu eta irabazi.
esaten du horrela. Eta geratzen dira maiko guztiak horrela, tente ez dakitela zer egin denak desorekatuta, eta, bueno, azkenean, hau erabiliko dugu aurrerapen bezala, gero sakonduko dugu nolabait. Nik ez dakit Kikek zer esan nahi duen irabazirekin da hori, nik nerea defendatuko du, beak defendatu beharko ditu bere burutaziok eta harrikadak. Nik 3 gidalerro proposatu nahi ditut, baina asmo horretan, ez gidalerro, ez da baidarako proposatzen ditut, ikusiko dugu zer dan, eta ez da ere hor gure ibilbide guztia definituko dalako. Baina bai guk egin beharreko gauza guztiak edo 3 gidalerroien bidez edo 3 gidalerroien markoan ikusi genitzakelako. Hala ere, 3 gidalerroiek aipatu aurretik nahi nuke 2 gauza, 2 galdera egin. Eta lehenengo galdera da. Definitu behar dugu zer litzateken guretzako irabaztea. Hori ere ez daukagu garbi. Eta bigarren galdera, niretzako oso garrantzitsua da, ea norgaren gu irabazi behar dugun horiek. Eta hori ere uste dut ez daukagula batere garbi. Nire erantzuna oso garbia da, eta uste dut hemen Patxi Uribarrenek ere antzeko zerbait badu. Gu gara, Euskararen aldetik, Euskara mintzatzen dugunok eta Euskaraz bizin nahi dugunok. Eta hori deitu diot Euskaldunon komunitatea. Hau da, Euskal hiztunok gara gaitasuna dugu, baina aldi berean komunitatea gara. Badugu interes komun bat, eta interes komun hori euskaraz hitz egiten jarraitzea da. Frantesez deitu lehioke, komunitate baskofon, espainolez ezea, eta definitzerako orduan 2 puntu aipatuko ditugu. Euskara jakin dugu, baina euskaraz bizi nahi dugu. Eta suposatzen da, ahal dugun neurrian ere bizi garela. Hori ez dakit hain horrela dan, baina zehatu beharko dugu. Hori da bihurtu behar dugu, aipatzen dira horrelako, ez ni lehenengoa, horrelako zerbait esaten duena gure subjetua. Horren bidez egin behar dugu aurrera. Eta Patxi Uribarrenek esaten zuen bezala, nik uste dut hemendik aurrera, kontua ez dela edo lehenago ere, Euskararen salbatzea defendatzea, baizik eta Euskaldunon komunitatearen eskubideak defendatzea. Guk eskubide batzuk ditugu, eta eskubide horiek dira defendatu behar ditugunak. Noski euskararekin, baina ez da euskara salbatu behar duguna. Kontu honetan, iruditzen zaiz, oso importantea dela ideia hau eukitzea. Euskaldunon komunitatea, euskaraz jakin eta bizin nahi dugun komunitatea da gure subjektua eta gure helburua. Eta komunitate hori adjetiborik egabe, komunitate plurala da. Era guztietako jendea gaude eta konbenitzaigu hala izatea aurrera egin nahi dugu. Bestela ez dugulako aurrera egingo. Bereziki, nik baztertuko nituke Euskaldunon komunitatea nik horrela definitu liteke beste modu askotara, baina ez da gauza bera, Euskaldunak aipatzea, Euskal herritarrak, Euskal hiztunak, abertzaleak, herria, Euskal komunitatea, Euskal herria, gauza guztiek gure ikuspuntutik gaur egun etereoak dira. Ez dute definitzen gu nahi duguna. Gu gara Euskara dakigunok eta Euskaraz bizi nahi dugunok. Hori ditu diot nik Euskal komunitatea, zuen ditu diot zuen nahi duzuen bezala. Eta bereziki, etzait bat interesatzen, beste adjetibo batzuk eukitzea, ez dakit Euskal herri langilea, Euskal nazio forala, Euskal estatu feminista, ez dakit zer, etzaizkit bat interesatzen, adjetibo guztik eta murriztu egiten dute gure komunitatea. Gu gara, Euskaldunon komunitatea plurala eta adjetiborik gabea. Kontua da, hori erabakitzen baldin badugu horrela edela, onartu beharra daukagu, behingoz guk parean daukagula gure ondoan bizitzen dagoela erdal komunitate bat. Eta erdal komunitatea, tontakeria dirudi gaur hori aipatzea, baina erdal komunitatea, non gaude, aurreratzen bazeaten, erdal komunitatea badago gure aurrean, eta erdal komunitatea zein dira, erdara dakitenak eta erdaraz bizi nahi dutenak, hegoaldean espainolez eta iparraldean frantsesez. Eta horiek gainera praktika egiten dut, horiek ez dira gu ez dela beldurrez hiltzen hitz egiteko. Galdera kapzioso bat egin nahi dut, galdera oso zea bat. Erdal komunitateak badu eskubiderik bere eskubide linguistikoa defendatzeko Euskal Herrian biziliteke onartu behar diegu erdal gezurra dirudiz, gaur egun gauden egoeran hori galdetzea. Erdal komunitateak badu eskubiderik bere hizkuntza defendatzeko, Euskal Herrian bere erabilera defendatzeko, pentsatu zazue. Baina galdera importantea da, galdera horri emandako erantzunaren arabera oso helburu desberdinak planteatuko ditugu gure irabazteari buruz. Esate baterako, bi hauek izan litezke erantzunetako bi. Guretzat irabaztea izango da Euskaldunon
azkarra Itxo baino lehen, ez zindemorek ematen. Ez, beak dauka kulpaz, behartu ninun azkarritza egitea. Euskaldunon komunitatea irabaztea izango da gu euskeraz eroso bizializatea Euskal Herrian. Hori da aukera bat. Euskaldunok baldin bagara, euskaraz bizine dugunok eskubideak dauzkagunak, gu lortu behar dugu eroso bizitzea Euskal Herrian. Gero ikusiko dugu nola edo nola egin liteken. Beste helburua da, eta askotan hemen jendek badakit defendatu duela, agian guk ere, eta oso gure buruaren barruan dago, Euskal Herriko herritar guztiek bizi beharko lukete Euskal Herrian euskeraz. Hau da, euskaraz zabaldu beharko litzateke Euskal Herri osoan derrigorrean edo. Erdal komunitatearen eskubideen kontuak daude. Galderak buruz dizkizu ez zuek pentsa dezazuen eta erabaki dezazuen. Nere erantzuna oraingoz, ez dut esaten bigarren txarra denik, baina lehenengoa oinarrizkoa iruditzen zait. Lehenengoa defendatzea ez talako gu Euskaldunon eskubide bakarrik baizik eta gaur eguneko gizartearen gure Euskal Herriko gizartean 3 milioi pertsonen eskubide demokratikoa. Hau da, demokratikoa da gu euskeraz eroso bizializatea Euskal Herrian. Eta hori lortzen ez bada, ez dugu demokraziarik, ez dugu demokrazia linguistikorik. Bai? Bigarrena, izan liteke gure desideratun bat. Nahi genuke Euskal Herrian denek euskaraz hitz egitea beti eta denek komunikatzea. Baina hori desideratun bat ondo egon liteke defendatu genezake, baina aldi berean beraiek ere onartu beharko dute. Horrela bizitzea, zen nahi espaldin badute, ez dakit, diktadura batean sartu gaitezke, beste kontu batzuk dira. Orduan, hortik abiatuta nahi nuke nire lehen gidalerroa aipatzea. Demokrazia linguistikoa deitu diot, Patxi Baztarrika jauna ere ados egongo da horrekin, berak ere horrelako gauzak planteatzen ditu, eta importantea da printzipio aurrean edukitzea. Importantea ez bakarrik guretzako, Euskaldunontzako, baizik eta batez ere Euskaldunon komunitatean ez daudenentzako. Hau da, guk eskubide batzuk ditugu eta eskubide horiek demokratikoak dira. Bi komunitate baldin bagaude Euskal Herrian, komunitate erkidego autonomoan, Nafarroa garaian, iparraldean, denetan erdaldunek dituzte eskubideak eta denetan ditugu guk gure eskubideak. Eta eskubideak demokrazian planteatzea bakarrik planteatu litzezke berdintasunaren ikuspuntutik. Bi komunitatek izatea, irabaztea litzateke guretzako, bi komunitatek izatea berdintasuna ziurtatuta bere aukera eta eskubide linguistikoetan. Eta bi komunitateen arteko itun edo hitzarmen bat egin behar baldin bada, horren oinarria elkar bizitza parekiderako derrigor izan behar du berdintasuna. Eta hori lortzea guretzako, ja balitzateke gaur egun gauden egoeran behintzat, irabaztea. Gauza gehiago ere pentsatu litzezke, baina hori ja balitzateke. Kontua da, Euskal Herrian, Euskaldunon komunitateak lortzeko berdintasunaren kontzeptua, Euskal Herrian, Euskaldunon komunitateak bizi beharko luke, guk bizi beharko genuke, gutxienez, erdal komunitatea erderaz bizitan bezain eroso. Ez dugu gehiago nahi, agian bai, baina, behintzat bere bezain eroso. Baina nola lortu liteke hori? Zergatik bizi da erdal komunitatea eroso Euskal Herrian? Legeak, aparte, 3 milioi pertsonek dakigulako erdera, frantzesa edo iparraldea. Zergatik ez gara gu eroso bizi, legeak, lege. Bakarrik 900.000 pertsonak dakigulako euskara. Berdintasuna bakarrik lortu liteke 3 milioi pertsona horiek bi hizkuntzak maila berean menderatzen dituztenean. Hori litzateke demokrazia linguistikoaren aukera bakarra. Eta hori ez daukagun bitartean ez dago demokrazia linguistikorik guretzako. Eta hori salatu behar dugu. Salatu behar dugu erdal komunitateari. Eta boterei, baina erdal komunitateari batez ere. Bueno, ez dut uste, nina izenik aurreneko hori esaten duenik, ez da gutxeo ere, baina asko gustatu izan zei beti, Vitoriano Gandiagak euskerai egiten dion bertsoetako batean, hemen euskeraz ez dakianak, berak jakingo du zergatik ez dakian, baina hemen euskeraz ez dakianak ez digu uzten euskeraz egiten. Hori problema bat da. Beraiek euskeraz balekite, guk egin izango genuke euskeraz, naiz beraiek berea egin. Orduan, baldintza oinarrizkoa da guk gure eskubideak defendatu ahal izateko. Beraz, erdal komunitateak gurekin duen lehen zor bete behar demokratikoa da euskara ikastea. Eta hori izan liteke bi komunitateen arteko
zoru komun bakarra. Hori ez dagoen bitartean, ez dago demokrazia linguistikorik guretzat. Eta gauza bera da, EAen hitz egitea, egoera obesikoa daukagun lekuan, Nafarroa garean edo iparraldean. Iparraldean Euskaldunon komunitateak eskubideak baldin badauzka, erdal komunitateak ikasi beharko luke euskaraz, bestela ez daukagu demokrazia linguistikorik. Eta emez hori, zuzenean, legeak defendatu beharko luke eskubide hori. Baina ez dakit gaur egun posible dan, badirudi ez dugula lortzen. Eta posible ez baldin bada, mezu hori legez betetzea, eskatuko dugu, defendatuko dugu, baina gutxienez euskal komunitateak hartu behar luke bere gain ekinbide demokratiko bezala erdal komunitatearen aurrean salatzea egunero bete behar hori, erdal komunitatearen bete behar hori. Eta ez guk bakarrik munduko demokrata guztien lana izango litzateke hori. Eta erdal komunitateari gogoraraztea, egunero gogoraztea, gurekin duen zor bete behar etiko, moral, demokratiko hori. Legeak ere defendatu beharko du, baina defendatzen ez duen bitartean guk adirazi beharko dugu hori egunero. Eta oso gogor. Ez, suabe, nik orain arte ez dut uste horrelakorik entzun dudanik, eta horrelako mezu iragarkiak bururatzen zitzaizkiden niri, agian publizista hobeak egongo dira, beste mezu batzuk egiteko. Si usted no entiende euskera, usted está impidiendo a los vascos en su tierra convivir con usted en euskera. Aprende euskera. Si usted no entiende euskera, usted está obligando a los vascos a renunciar a su lengua en su tierra para poder convivir con usted. Aprenda euskera. Hemen, Nafarroan eta iparraldean. Si usted no sabe tanto euskera como español o francés, usted está despreciando a los que en su tierra quieren vivir en euskera. Aprende euskera. Si usted no aprende, no ha aprendido o no quiere aprender euskera, usted desprecia a los vascos en su tierra. Aprenda euskera. Hori, mezu hori, erdal komunitateak jaso behar du egunero, goizetik gauera urte osoko 75 egunetan. Bai? Ez hori bakarrik, mezu suabeagoak ere emango dizkigu, esate bateako, ateako dugun liburu bat, 1000 razones por las que usted debería saber hablar en euskera en Euskal Herria y se lo pasaría muy bien. Bueno, liburu hori, lehiaketa bat antolatu dezakegu, lehiaketa irekia liburu osatzeko, zehatuta zaude. Bueno, orduan, mezu suabeak ere bai, orain arte eman ditugun erako mezuak, seduzitzea, konbentzitzea, gauza guztiak, baina bere garbi eduki behar dute, bere egin behar demokratikoa dela euskera ikastea. Bestela ez dagoela demokrazia linguistikorik, itzegin dezatela, itzegin nahi duten kontuen gainean. Baina bitartean zer gertatzen da? Bitartean erdal komunitateari, barkatu, bueno, bai, pasatuko dut beste bat. Bitartean, zer gertatzen da, eskubide horiek betetzen ez dinen bitartean, erdal komunitateak euskara ikasten ez duen bitartean, eta gu beraiekin euskaraz mugitu ezin gaitezken bitartean. Legez, derrigortu behar daukagu, diskriminazio positiboa egotea euskararen alde. Eta diskriminazio positibo hori haik eta komunitate erraldun guztiak euskaraz ikasi arte, itundu egin behar da, itzartu egin behar da, lotxabakoa izan behar du erdal komunitatearekin, Euskaldunon alde eta euskara zabaltze alde. Gaur egun hori ere gertatzen da maila batean, edo leku batzuetan, baina hori orokortu behar da. Denok euskara ikasi arte, euskararen aldeko neurriak garatu behar dira nun nahi. Administrazioek, eman beharko dituzte, zerbitzu gehiago euskaraz, erderaz baino. Erdaldunek euskara ikasi arte. Eta gobernuek dumpin lotxagabe bat egin beharko dute euskaldunon euskara erabiltzean alde. Zerbitzuak euskaraz ematen dituenari saria emango diogu, dirua emango diogu. Langile batek euskaraz baldin badaki lan bikoitza egin lezake, erdaldunak egin ezin dezakena, gehiago ordainduko diogu, euskarazko sortzaileei aparte pagatuko diogu. Eta zerbitzuak hartzen ditugunean euskarazko produktuak askoz ere erakargarriagoak ez dira izango, baina merkeagoak izan beharko dute. Ezin de pagatu liburu bategatik euskaraz, erderaz bezain beste, edo gehiago. Liburuak prezio laurdenean egin beharko dute, filmek prezio laurdenean egin beharko dute, antzerkia prezio laurdenean egin beharko du. Apuntatzen manaiz, dantza ikastaro batera, erderaz dantza ikastaroak balioko du 100 euro, eta euskaraz ematen denak 10 euro. Eta ia zein apuntatzen da 100 eurora, bai? Horren guztiak
eskatzen duena da, hori berez ezin da, presio bat behar dugu horta, baina presio hori gobernuak egin lezake, baina Irlandako kasua gertatu liteke Josebako sondoa aipatu den bezala, nork egin behar du presio hori? Presio hori guk egin behar dugu, Euskaldunon komunitateak egin behar dugu, ez dago beste inor presio hori egin lezakenik. Eta presio hori Euskaldunon komunitateak egiteko nire bigarren gidalerroa edo izan litzateke, guk dugun, barruan dugun gatazka linguistikoa egunero azaleratu behar dugu, egunero eragin behar diogu, egunero sortu behar dugu arazo linguistikoa erdal komunitateari. Insumisioa deklaratu behar dugu. Insumisioak linguistikoki deklaratzen ez garen bitartean jai daukagu. Derrigorrezkoa da, hortan, guk, Euskaldun komunitate bezala, arnaz hartzea, nik ere bai. Asko hitz egiten da, barkatu, asko hitz egiten da arnazguneez, bai? Eta arnazguneak ez dakit zer, nik ere ez dakit zein aipatu duen globalizazioaren garaian gaur egun arnazgunerik ez dago. Bai, erdara, frantsesa edo gaztelania sartuta dago gure etxe barreneraino, irratia sartu zanetik, 1950ean edo, eta gerozti telebistarekin, eta ez dago arnazgunerik inon. Baina arnazgune horiek sortu behar ditugu. Eta arnazgune fisikoen kontua aipatzen denean, halako lekua, baserria, ez dakizzer, nahi iruditzen zait, beste garai bateko kontuak direla. Iria irabazi behar dugu, Bilbo irabazi behar dugu, Gasteiz irabazi behar dugu, Iruña irabazi behar dugu, eta hor irabazteko estrategia behar dugu. Ez dugu egun baten irabaziko, baina hor sortu behar ditugu gune euskaldunak, Bask, Zon, euskaraz bizikoaren pertsonak Donostian, Bilbon, ez ahaztuz Azpeitia, baina Azpeitiarentzako edo errezilerako erreferentzia izango da Bilbon egiten dena edo Donostian egiten dena, eta ez alderantziz. Bueno, ez da bukatzen. Derrigorrezkoa da, konpromiso pertsonala hartzea, arnazguneak pertsonala behar du izan. Derrigorrezkoa da, Euskaldunon komunitatekoak garen horiek, euskaraz jakin eta bizi nahi dugunok, gure konpromiso pertsonala hartzea, gure kode etiko bat edukitzea gure jarduerarako. Eta kode etiko hori horrelako zerbait izango litzateke. Nik euskaraz egingo dut, bat, euskaraz dakien guztiarekin, berdintzain nola erantzuten diten, berdintzei zer nahi duen berak, nik euskeraz egingo diot, nik nahi dutelako euskeraz egin. Bi, euskeraz egingo diot, euskeraz ulertzen duen guztiari. Eta euskaraz zenbatek ulertzen duen, gero aipatuko du guztien badiat denbora bintzat. Eta hirugarrenik, eta hemen gogorragoa da, euskeraz egin beharko genioke, etengabe Euskal Herrian bizita, urteak eraman da, derrigorrez euskera jakin beharko lukeenari. Funtzionario guzti, eta ez dugu onartuko erderaz egitea, ez gara pasatuko erdaraikia. Horrek suposatzen du, guk uko egin behar diogula, espainola erabiltzeari edo frantsesa erabiltzeari. Badakit, lekuan zailagoa da, baina komunidade autonoman, erkidego autonoman, eta Nafarroako ingurun euskaldunera edo ere euskaldunera, posible da. Ez dugu zertan erabili gure eztan hizkuntzarik. Ezin dugu gure hitzen deskontatuko dira. Ezin dugu gure hitzen itzultzaile izaten jarraitu, gu euskaraz egingo du, eta ulertzen ez baduzu, izorrai, ikasizak euskara eta bestela entrenatuko enteratzen ez baiz, ire kalte. Ezin dugu desagertua jarraitu erdal komunitatearen aurrean. Erdal komunitateak egunero sentitu behar du, egonezina gurekin dagoenan, sufritu behar du, ez gaituela ulertzen, gatazka sortu behar diegu, eragina azaleratu, deseroso sentitu behar dute gurekin, egunero jasan behar dute gure itxuskeria, gure itxusikeria, guk aurretik euskara desanak ez dizkigolako itzuliko. Nola egiten dugu hori, pertsonala baldin bada, berdintza izakeino diren, gobernuko adan, bestearen adan, edo, kamiseta bat ekarri dizuet nahi guztantzainetakoa, nik euskeraz eta zuk zer, baina nik euskeraz kompromiso hori da. Zeinuak izan litezke hauek, izan liteke euskalduna naiz eta nago nahi duzuena. Baina kompromiso horiek pertsonala behar du izan. Ez dizute euskeraz baino egingo, nahi ez detelako eta ulertzen badia zu ondo eta bestela kitxo. Hori, jarrera heroikoa da esaten da, irakurtzen dut, hori Supermanen kontua da, Superwomanen kontua. Gezurra, eta moztuko dut datuen mozteagatik, koldar batzuk gara. Zu, ni bestea, koldar batzuk gara, zergatik. Eaen,
Gipuzkoako datuak politiagoak dira. Gaur egun, 50 urte, baino gutxiago dituzten guztiek ulertzen dute euskeraz. Eta ez da, jo naiz uste hemen dagoela, estatistikaz hitz egin genezake, Gipuzkoan 2 urtetik 54 urtera, 2011 baino gaur 59 litzateke, 180 ulertzen du euskera, salbu azken 10 urtetan etorri diren emigranteak, bai? Horiek beste kontu badi eta apartatu beharrekoa. Eta Donostian ere berdin, 186, eta populazio osoak hori dauka zean. EAeko datuak, Bizkaian desberdinak dira, EAeko datuak nolakoak dira. Populazio osoaren 178,75 kenduta immigrantek 2 urtetik aurrera ulertzen du euskera. Zuk Euskal Herriko erenekin hitz egiten duzu euskera? Ez da ezegatik ere, ez dugu hori egite, eta hitz egin aldugu. Elkarrizketa asimetrikoak, EAen 2 urtetik 59 urte bitartekoak, 181,06 ulertzen du. Nafarroako iparraldean ere bai, tuteran desberdin izango da, iparraldean desberdina da, baina EAen betetzen dugu gu bete duguna, ze demontre egiten dugu oraindik Euskaldun bihotzeko guk, hemen beti espainolez ari baldin bagara. Ez dugu irten biderik, noski. Eta galdetu nahi nuen zenbat garen Euskaldun bihotzekoak, edo hori egiteko preste gaudenak. Bilboko lagun batek komentatzen joan den egunen esan zidan 1007 baino ez gehala. Hoi ziren erleako arpide dunak edo irakurleak edo horrela. Zenba gara hori egiteko konpromiso pertsonal hori hartzeko prest gaudenak. Ziren gutxixiko izango gara. Nik uste ditxe egitezkela 500.000 izatea. Etxetik euskara dakarkigunak, ez dakit zer, 500.000 gutxinez izan gaitezke. Baina aktibatu egin behar ditugu horiek. Ezin dugu 7.500 egunkari saldu, 12.000 aldizkari saldu, eta 500.000 pertsona euki aldarrikapen hori egiten. Euskaldunen komunitate indartu behar da, trinkotu behar da. Problema da nola, nik hori entzuten ari nahiz, baina dela urte asko, nola sendotzen dugu Euskaldunen komunitatea, nola sentitzen garea harro gu komunitateaz, gu bai euskaraz jaio garenok, edade badaukagunok, baina gazteek gaur egun zen motivazio dute Euskaldune izateko. Galdetu dizaiogun, atera dezakegu beste liburu bat, mila razoi, ez dakiz zer, xamarrek eta Joseba Intxostik eta ateratako liburuen horipean, euskeratan, nahikoa da hori aktibatzeko euskal komunitate aktibo hori, zer esaten dute euskerara hurbildu zaizkigunak azken 25 urteetan. Juntzaile instituto batera, horiek euskera etxetik etzagetan etorri da. Eta ikasi dute euskera eta esaten, hau da paraizua. Zer ondo euskerarekin, aurkitu dut hori nahi genuen egitea. Guk horrela sentitzen dugu, beste arrazoi batzugatik, historia bategatik. Baina gazteek ez dute hori ikusten, zergatik ez dute hori ikusten. Euskeraz ez diegulako ematen, espainolak ematen diena, edo frantzesak ematen diena, edo inglesak ematen diena. Eta ez dugu posible ala ematea, 900.000 hiztun garagu, eta frantzesez 275 milioi hiztun dira, edo espainolez munduan 559 milioi, nola lehiatuko gara hizkuntza horiekin? Ezin dugu horiekin lehiatu. Ingelesez 1.500 milioi pertsonak hitz egiten du munduan, eta ia 100 herri edo estatu. Nola lehiatuko gara horiekin? Lehiatzeko modu bakarra da, ingelesarekin bat egitea. Eta hirugarren gidalerroa da, gure egiten bidea, eta bakarra dugu, inglesa bihurtu behar dugu gure bigarren hizkuntza. Mundua inglesez dabil, zientzia inglesez, aurrerapena inglesez, bukatzen dut, gure hizkuntzaz gain, ingelesa baldin badukagu, zertarako demontre behar dugu espainola edo frantzesa. Euskera eta inglesa askoz gehiago dira espainola eta frantzesa baino. Ingelesa da gure aliatu naturala eta ondoko glotofagia espainol eta frantzesaren aurka lagunduko diguna. Espainola eta frantzesa ezin dira lehiatu inglesarekin, ez dira ezer gu aliatzen baldin bagara. Inglesarekin, gure umek euskara baldin badakite lehen hizkuntza bezala, eta inglesa badakite bigarren hizkuntza bezala, ez dute gure glotofagikoen aurrean arazorik. Ez heldu gure etxaiari, espainolari, heldu gure etxaiari. Hori da egiten dutena Islandian, Maltan, Dinamarkan,
Norvegian, Suedian, Herberetan, Israelen, alde guztietan, baita ere inglesarekin borrokak egiten dutenak, Alemaniak, Frantziak, Espainiak, inglesa hartzen du bigarren hizkuntza. Guk ze egiten dugu, espainola hartzen dugu bigarren hizkuntza bezala, baina ze noa guazorla, ez da posible. Oskar Mila Bitor, eta minutu batzuk kendu dizkiguzunez gero. Eskertzen dizu benetan. Gutxi xiago izango ditugu galderak. Saiatu naiz. Goratu eskoa mesedez, zerbait galdetu nahi duenak eta bere alaitza eman entzaio. Nik leheno ez da ziren esan duten, ni askoz ere optimistagoa naiz Patxik azaldu duen ikuspegia baino, eta orokorrean oso optimista nahi. Uste dut irabazten ari garela, eta irabazi genezakela, gauzako ondo egina. Horda, oazen irabaztera. Eta nahi bat esplikatuko izuet, zergatik gure datuak orain arte irakurtzen dituguna, zuet oskatzen dut, gezurra diren, ez gezurra, gezki interpretatzen ditugun. Eta jo naiz pura ez dakit hemen dagoen estatistikoa, gero aurkezten, uste dut, ekuidigu, nik landu ditu ze horiek, eta egiazkoak dira nik emandako datuak zer egiten dugu, irabazi genezake. Galderari baldin badago. Ikusten dira ez gauzak agitzak argi utzi dituzu. Eta bandera. Mitin bat... Abai, hor galdera bat, Txobi. I can speak English. No, no. Lord Hidalgo, Esquire. Bueno, euskaraz izango dizut, eta nire inglesa bakizu. No, it's not very good. You are a little bit old. You can be an exception. Yeah, but hizkuntza bat ez da neutroa. Horrekin ekartzen dugu kultura bat, eta mundu amerikano bat onartzen dugu inglesaekin. Eta sistema bat. Hori da mundua. Baina, euroamerikano hori nik kontra nago. Oso iritzen zait, baina hori da mundua. Ez, baina horren kontra egin behar da. Globalizazio hori, kulturarena, azkenian mundu guztia uniformizatu nahi da. Denek behar dute, berdin jantzi, denek behar dute, berdin pentsatu, denek musika berdina, hori ezin da. Eta hori da, egiten nahi den anglo-amerikar sistema hori, mendebaldeko, eta hortan parte hartzen du, Europak ebai, ez bakarrik. Baina Asia badago eta Afrika, eta bestiak ebai, horiek nahi ditu, zeibelizatu, amerikantu, inglestu eta zer. Kolonialismoa eta inglesaren kolonialismoa da. Arrazoi guztia duzu nik uste dut, baina hori da mundua, eta mundu horrela bizi da, eta horrela bizitzen espaldin bagara munduko pobreenak izango gara, eta ez dugu nahiko zen modernidadea, zientzia, industria, aurrerapen guztia inglesez dator. Gero, maiteko dugu ez dugu maiteko, baina hori erabili behar dugu tresna bezala gure aurrerapen egiteko. Barkatu, nire iritzia. Badugu, ja. Daesh eta horakoak sortzen dira. Baitute onartzen gure gizartea. Bai, hartzoi duzu, eta bere kalteak ditu. Barkatu, badugu beste galdera bat. Bai, ni ikastolako irakasle oianaz, eta beste alde batetik, uste dut, euskaldun konprometitua nazela neurri batetan. Hemen dagoen arazoa, nik uste dut, eta hori danok ikusten dugu, euskaldun konprometituen zenbatekoa nik uste dut nahiko txikia dela. Hainbat euskaldun jaiotzatik eta euskaz ondo egiten duten jentea, eroso bizi da edo, behintzat onartzen du, erdaldun bat taldean dagoenean erderaz egitea eta horrelako gauza. Orduan, zuk esan duzuna egia da. Arnazguneak importantea dira eta sortzen joan behar dugu. Orduen, arnazguneak behar dute baita ere indarguneak sortzen joatea uste dunik. Eta nik adibide txikitsu bat emango dut, guk egiten duguna, indarguneak sortzeko asmotan, Bilbon daukagu talde bat, euskeraz bizi lagun hartzeak deitzen diogu, Gernikan daukagu beste talde bat, elkartzen gara
lau hilabeteri behin, urtean 3 bider, aproba indar hartzeko, ondo pasatzeko, gustora, lagun artean egoteko, eta, adibide bat izan daiteke, nik uste dut, guretzat onuragarria da, eta beste batzuentzat ere izan daiteke. Baina, hor dago kontua. Planteamentua argia da, zuk egiten duzuna, baina politikoki nola da bideragarria hori. Hori izan daiteke galdera guztio daukaguna. Txiko dira zuen azken gauza bat, aikaltzen nuen optimista nintzela, eta lehen Patxik aipatu duen Azpeitiako jatorrizko etxetiko euskeraren jatxiera hori, 8 puntuka da hori, gaur egun frankismoaren azken eraginak gaur ari gara sentitzen. Belaunaldirik euskeraren jator orokorrean, euskera etxean jaso edo etxean erabili dutenen portzentajerik txikiena gertatzen da 1970 eta 1980 jaioen artean. Gero euskaldundu dira, baina zaharretan euskaldundu dira. Horiek ditugu guraso erdaldunena gaur egun. Gaur egun gizartean bizigarenak edo gizartean mugitzen dutenak. Hemendik aurrera datozkigu euskera dakitenak txikitatik, eskolatik. Eta horiek hasi dira neurri handi batean euskeraz ez den bere umeak etxean. Ez denek, baina proportzioak gora dikozte eta optimista naiz. Bale, eskerrik asko eta emango digu hitza aurreko. Bestela katarroa aldatuko dut. Bai. Hasin gora saio honekin, gurekin bi pertsona oso ezagun, Jasone Mendizabal eta Kike Amunarriz. Jasone Mendizabal, arrasaterra da, enpresa zientzietan lizentziatua, Arkon eta Aeden aritu izan da, eta 2001-tik aurrera Euskaltzalen topaguneko zuzendaria. Kike Amunarriz Gorria, Tolosarra da, Euskal Filologian lizentziatua, eta, hainbat zer egin ditu Kikek, baina, Tolosako udaleko euskara teknikaria izan da, eta Ziadeko kooperatiba elkarteko soziolinguistika. Biak ala biak topalabeko taldeko kideak dira. Aurkeztuko diguten txostena edo danalakoa, berrikasita berrikusi, esaldi batean edo laburtzeko, hartu dut hortik eta irakurrengo dizuet, Euskaltzaletasunak azken 5-6 hamarkadatan jorratu duen ibilbidearen hausnarketa sakon eta kritiko batetik abiatuta, etorkizunerako bizio partekatua lantzeko eta eraikitzeko ahalegina eta gonbidapena da. Labur esateko, egintakotik berrikasi eta etorkizuna berrikusi. Ordu erdi daukagu, 20 minutu Kikek eta zerak Jasonek hitz egiteko, eta azken 10 minututan, orain arte bezala, elkarrizketa edo galderak edo egingo dituzue. Egun hon eta eskerrik asko guztioi, eta eskerrik asko bereziki Patxiri eta Euskaltzaindiari dokumentua hemen aurkezteko aukera eskaintzeagatik. Dokumentua orain dela urtebete edo amaitu genuen, eta maiatzean argitaratu zen. Sarean ere baduzue, paperean ere bai eta sarean ere bai. Berrikusi eta berrikasi sartu eta aterako zaizue PDF-a. Txostena idatzi duen Topalabea taldea honako osatu dugu, ez? Julen Arixola Liba, Xabier Rerizten, Mikel Irizar, Elena Alaka, Iker Martínez de Lagos, Iñaki Martínez de Luna, Jon Sarasua eta hemen gauden Jasone eta Biok. Eta gerora taldera Ibon Usarralde eta Xan Aire inkorporatu dira.
Taldearen lehen helburua Euskara Elkarteen topagunearen barne hausnarketan eta estrategia bideratzen laguntza izan zen. Baina egia da, 2013ko urtarrilean egin genuen ja lehenengo bileratik ikusi genuela beste egite bat hartzen zuela taldeak, eta topagunearen beraren esparrua gainditzen zuela eta gure hausnarketa horrek euskaldintza osoa harrapatzen zuela, ez? Eta hori lehen etsi genuen. Hausnarketa horren lehen emaitza publikoa da txosten hau. Taldea, zuek kokatzeko ere, lan orduetatik kanpo biltzen gara, normalian ostiral arratsaldetan, hilean behin gutxienez, eta beraz gure dedikazioa mugatua da. Hori txostenean ere islatzen da. Osatuagoa eta landuagoa izan zitekeen, baina nahiago izan dugu kaleratu osatzen jarraitza baino. Txostena irikia da eta ez dago itxita. Aurkezpenetan zehar ekarpen asko jaso ditugu, eta gaur egun badira, bestera batera idatziko genituzkeen hausnarketa idea batzuk. Baina orokorrean esango genuke bere horretan mantentzen dugula noski. Esparru komunak sendotzea eta zabaltzea da gure asmoa, batzen gaituena garrantzitsuagoa dela uste dugulako, eta hizkuntza normalizazioan aurrera egitea denon arteko lankidetzarekin soilik lortuko dugula sinisten dugulako. Proposamen bada, dei bada, batzutan esaten dut hau ez da komeni aktaten jartzea. Dala ba, hori ere badela. Behar bat azaleratu eta gizarteratzea. Zehaztapenak eta konkrezioak ondoren etorri behar direla uste dugu. Bueno, hola, txandaka egingo dugu gaurko saioa, eta bueno, neupe egun honak emon eta eskerrak Euskaltzaindiari gaur tartetxo hau eskaintziarren, gure dokumentuaren aurkezpenari, eta bueno, esatea eskerrik asko Jon, baina beste batzuk baino ospetsuagoa direla, ezagunagoa direla ere esatea, ezta? Bueno, 2 minutuko tartetxoa dauzkau eta lehen puntua izango litzake txostenean jasota dagoena, zabal, eta nik oso labur ekarriko dana ona da, atzera begirako euskaltzaletasunaren ibilbidearen irakurketa kritikoa. Zabal dago txostenean, baina ni bakarrik azpimarratxo batzuk, ez duelako gehiagorako ematen, eta zenbait argi, zeintzutatik ikasteko badaukagun, da zenbait ilun, zeintzutatik ere ikasi aldogun ez errepikatzeko. Argiak, guk interpretatzen dugu, ere ulertzen dugu, lorpen handia dituela, lorpen handiak izan dituela Euskararen berreskurapenak, eta hor, gaur egunean zehar ere aipatu dira, ez da, Euskara batua bera, sortu eta garatu izana, hezkuntzarlokoa, hola, titularrean ezagutza mailan lortu da asko, zenbait funtzio ere irabazi ditugu, eta hori handia da. Eta azpimarra jarriko nituzke, herri ekimenetik sortu direla arrakasta lorpen horietako gehientsuenak, eta arrakastatxu izan badira bereziki hori eman dela gero erakundeen babesa ere gehitu zaiolako. Orduan hor, azpimarra bat. Eta beste bat ere atzera begira, lorpen hauek guztiak eta horrela eramateko egondala energia bat zabala, frankismo garaita osteko zera horretan nun, gizarte zabal batek izan duen bizio partekatu bat, gizartearen gehiengo handi batek izan duen etorkizun bizio bat nun euskara ikastea, euskaraz bizitzea desiragarri zen, ezta? Eta hori etzan alboko zera bat erdigunekoa zen, bentzet nahi mailan. Eta ilunetan, seguruenik bizio partekatu ilusionagarri hori albora geratu zaigula esango neuke, eta jarri nahiko neuke fokoa alderdi politikoen dinamika gatazkatzu eta konfrontazio zera horretan, horren eraginez Euskara lubakiaren erdian geratu eta zaigun eta esango neuke ez dela gehiago gizarte zabalaren ilusio bide partekatua izan. Normaltasun kuota batzu gainera irabazi ditugula sentitzen da gizartean eta ez da gehiago nolabait gure eguneroko, bitxorra izaten zuen eguneroko konpromiso zera gai nagusi. Eta azkena, lortu dugu asko ere, euskalgintza artikulatzen garatzen, espezializatzen, baina seguruenik mikroan oso espezialista gara, eta makroan ez dugu asmatu ez helburu, ez estrategia partekatu indartzu batzuk adosten. Hor badaukagu zeregina etorkizunera begira. Txostenaren abia puntuan, nik uste hemen askotan aipatzen ari diren idea batzuk badaudela.
Ziklo aldaketa batean gaudela sentitzen dugu, eta idea hori gaur egun eta azken bola honetan hainbat metaforekin ikusi dugu, ez bidegurutzea, errotonda, ziklo aldaketa eta bar. Uste orokorrean sensazio gazi gozoa, orokorra dela, eta denok ikusten dugula asko egin dela, baina ez gaudela osasuntsu, horregatik gaude hemen. Bitasun konplejoak bizi gaitu, ondo goaz, ala atzera egiten ari gara, botella erdi hutsa erdi betea. Horren bueltak ari gara askotan, eta hori ere bada bizi dugun errealitatearen isla. Txostenak bere laburrean beharrak eta erronkak seinalatu nahi izan ditu batez ere. Txosten kritikoa da. Aldaketak eragin nahi ditu eta horregatik gehiago begiratu die ilunei argiei baino. Genituen aurrikuspenak ez dira bete. Nik uste bere garaian, tamen bagaude batzuk, 70ko, 80ko hamarka da bizi izan genuenok, bageneukon susmo bat, euskeraz ikasten zutenek, euskeraz egingo zutela, ala sinisten genuen. Euskera gero eta jende gehiago ikasi orduan eta gehiago ikusiko zela euskarazko telebista, euskarazko edabideak gehiago salduko zirela, euskal kultura konsumituko zela gehiago ingo zela euskeraz. Baina ez ditugu izan esperotako emaitzak, eta ez dakigu azken urteotan gainera aurreratzen ari ote garen. Erabilerak ez du gora egin edo ez du behintzat erritmo berean egin duen lekuetan. Hazkunde ezak ondorio latzak izan ditu kultur esparruan eta edabideetan. Ikastetxeetan alarma orokorra piztuta dago. Ezagutzen oraindik hutsuneak, erabileran aurrera egin ezinik, marginazio polsak etorkinekin. Etxeko erabileran eta arnasguneetan edo atzeraka edo aurrera ez. Eta administrazioan orokorrean ez da utzi erderaren inertzia. Horregatik nabarmentzen dugu horren beste asko dela lortutakoa, baina egoera honek ez gaituela asebetetzen. Eta txostenaren ideiak lau aditzetan laburbiltzakotan, hauexek aukeratuko nituzke, elkartu, aktibatu, aurreratu eta bai bitor irabazi. Irabazi esparruak, irabazi iztunak, irabazi motivazioak, irabazi eskubideak, irabazi gauza asko. Irabazten joango gara. Hau oso luzerako dijoa. Gazteenak garenok ere ez dugu ezagutuko erabatekorik. Horregatik, somatzen dugu, hausnarketa giroa dagoela euskalgintzan. Gaurkoa ere bada honen adibide, baina honek usteak gehiago baditugula. Hizkuntza politikako sailburu ordetza lantzen ari den eta aurrera behira zer, bada horren ispilu, konseilua hausnarketa giroan dago, topalabea topagunea hausnarketa giroan daude, euskalgintzako beste hainbat erakunde bezala. Inflexio edo inpas egoeraren zantzuak bizi ditugu. Eta euskalgintzan somatzen da etapa bat amaitzen ari dela, eta beste bat zabaltzen ari dela. Batetik belaunaldi aldaketa bat gertatu delako. Ereduan masiboki ikasi duen lehen belaunaldia kaleratzen ari da, lan munduan integratzen eta familiak osatzen. Bere portaera giltzarria izango da, eta zer ari den aurkitzen, eta nola ari den integratzen uste oso kezkagarria ere badela. Lehen aldiz gure historian, gertatutako aldaketa asko bildu da datorren belaunaldi horretan. 3 datu aipatzarren, gehienak euskaldun berriak dira familiatik, gehienek erderaz hobeto egiten dute euskeraz baino, eta gehienak hiritarrak dira. Bilakera eta aldaketa soziolinguistikoaz gain gure panorama soziopolitikoan sakoneko aldaketa gertatu dira azken urteotan. Globalizazioaren eraginez, inglesa ere gurea da. Etxe guztietan dugu inglesa. Gainera bialdu egiten ditugu ikastea. Krisi ekonomikoak gazteen emigrazioa eta atzerritarren emigrazioa eragin ditu eta hizkuntzekiko ikuspegi soziala aldatu. Eta digitalizazioak eta iraultza teknologikoak iraule egin dituzte gure bizimoduak eta komunikatzeko erak. Denonak, hemen gauden guztionak. Horregatik diogu, inertziak astintzeko unea dela. Guztiok astindu behar ditugu inertziak. Administrazioak eta euskalgintzak. Hemen euskeraz bizi nahi dugun asko gaude, baina euskeratik bizigaren asko ere bai. Ez da txorakeria. Ez da txorakeria Tolosan euskeratik bizi den jende gehiago egotia berriako arpideunak baino. Ez da txorakeria euskeratik bizi den jende gehiago egotia kultur konsumoko hainbat esparrutan baino. Ez da txorakeria, horrek ikutzen gaitu denok. Jauzi kuantitatibo, kualitatiboak emateko beharra eta aukera dugu. Kuantitatiboak eta kualitatiboak. Baina bestelako emaitzak lortu nahi baditugu, bestelako bideak ere urratu eta jorratu behar ditugu. Eta hori, neurri handi batean, gure esku dago baita hemen gauden ona ere.
Eta lehen Patxi botatakoaren hildotik, apunte bat hemen ez neukana, baina inpresia dut, txepetzen teoria horretan, badagoela, ibilbide naturala egin duen belaunaldi bat, modu personalanean egin duguna, eta gure urronka dela hori, modu kulturalean ikasi duena barkatu, modu naturalean erabileratik hasita, baina hori modu sozialean planteatzea. Osea, badagoz, ibilbide personal bat egin duen jende asko momentu entaina ibilbide soziala egin behar duena. Eta hori beharra horregatik sortu behar da. Badaukate motivazioa taldekoa, datuetan ikusi dugu, baina beharra sortu behar dugu, Josebak esate zuenaren hildotik. Ez inposizioa, ze beharra da, ja, motivazioa balin badago, eta ezagupena balin badago, sozialki, hori da, administraziotik, erakundetatik, erabaki guneetatik ja, erabilera bultzatzea. Bueno, eta hau guzti hau esan da gero, lau ardatzetan irudikatzen ditugu eraldatu beharrekoak, horreik aipatuko ditut, alde batetik komunitatea. Uste dugu Euskararen gizarte mugimenduan hitzak ez duela asmatu, diskurtso praktika bere gaina osatzen, edo nolako herritarrak eta eragile politiko instituzionalak bere tesietara biltzeko. Ideologiari dagokionez, hizkuntza ideologia sendo baten faltan, ideologia politikoekin uztartu dela euskalgintza uste dugu, nagusiki abertzaleekin, baina abertzaletasunak ez duela elikatu aliantza euskaltzalea aitzitik, lehia abertzalea, gatazka eragile izen dela euskalgintzan eta aldi berean usatu egin ditula, herritar ez abertzaleak. Hirugarrena jarduera, uste dugu profesionalizatuta ere, euskara normalizatzeko bidean arrakasta erlatiboak lortu direla kulturgintzan ezagutzan, egintza kolektiboan eta mobilizazioan, eta apenas egon dela beste hizkuntzekin leian nagusitzeko moduko arrakasta erabatekorik. Eta laugarrena, hegemonia, uste dugu euskalgintzak galdu egin duela erdigunea, bueno, horrela esaten dugu txostenean, baina esan beharko genuke, seguruenik, ez duela hegemoniarik irabazi bizitza publikoan izan beharreko tokiaren leian. Ez galdu duela baizik eta ez duela irabazi. Ondorioz, hegemoniko diren erdaren arauak, logikak eta aukerak sendotu direla euskararen kaltetan. Bueno, lau ardatz hauek, uste dugu, hoiei buelta ematea dela helburua, eta gu pentsat hildo batzuk proposatzen ditugu, 7 hildo proposatzen ditugu eztabaidarako. Joango gara, manamanak hoiek aipatzen. Lehenengoko hildoa izango litzake hiztun komunitatearekin lotutakoa, esaten dugu hiztun komunitate emantzipatua, eta horren arira zoru komunaren ideia, ezta? Lehen hau ere aipatu dena. Zer bolo-bolo dabigu hitz hori eta zeri deitzen diogu zoru komuna. Guk ulertzen dugu izaera anitzeko euskaltzalek maila kolektiboan partekatzen dugun konpromiso esparrua dela zoru komuna, nun euskaltzaleentzat eremu partekatu eta eroso bat egongo den bizitzeko, elkarrekin lan egiteko eta etorkizun proiektu bat partekatzeko. Uste dugu zenbat eta zoru komun indartsuagoa izan, orduan eta aukera gehiago izango ditugula komunitate gisa aurrera egiteko. Gertatzen dara zoru komuna segurenik ez dela nahikoa izango, beharko ditugu zer aurreratuak, praktika aurreratuak, eta bitxorrek batzuk apuntatu ditu, eta itzindaritza horiek behar ditugu, baina horien atzetik ez badago gizarte zabal bat aitzindaritza horiei jarraitzen bere prozesu propioa egiteko, ez dugu aurrera egingo. Zoritxarrez, gehientzunetan eztabaida hauek ideologia barkatu, joan zait. Esango geunke euskararen etorkizun bizio partekaturik formulatzeko ez garela gai izan, eta jarraitzen duela euskarak alboko gai izaten, ezta? Uste dugu, zoru komun horrek usten duela espazio eztabaidarako eta gainera orain artekoa, baina eztabaida gehiago beharko dugula, baina sukaldean, eta ezinbeste galbaeri gabe foro publikoetan, zoritxarrez, hor normalean komunitatearen mesedeetan ez direlako eztabaida horiek ero kapitalizatzen. Eta, hori izango litzake lehenengoko puntuaren azalpena. Bigarrengoan daukagu epe luzeko plangintza eta hizkuntza politika. Euskaltzaletasunaren zoru komuna sendotzeko ezinbesteko da ikuspegiak adosten joatea eta hor zientziak laguntza handia eman diezagukela uste dugu. Normalizazio prozesua zenbat eta teknikoagoa izan orduan eta adostegoagoa izan liteke.
Normalizazioaren hurrengo zikloak gatazka murriztuko duen eta mugatuko duen plangintza teknikoa ere behar du. Uste dugu testuinguruak adostuta, egon daitezkela aldeak nor gobernatzen duen, baina ez epe luzeko plangintzan jartzen den zoruaren azpitik. Eta adostasuna errestagoa izango da, belaunaldi baten ikusmirako plangintza zehatz baten testuinguruko helburu zehatzetan, maila filosofikoko, epe luzegiko helburu orokor eta finalistetan baino. Hirugarrena, lege babesa, baliabideak eta erreferentziak. Bi ideia nagusi, alde batetik, azpimarratzea herri honek aurki duela gaitasuna eta borondatearekin bakarrik euskara honaino ekartzeko, iraunarazteko eta bitartekoak ere aurka izan da, egun ere zenbait lurraldetan halaxe ari dira lanean euskararen bueltan, baina bihotza bakarrik ezin duela, azpimarratu behar dago, eta legezkoak zein ekonomikoa diren baliabide horiek nolabait bermatu beharra dagoela, edozein dela ere erakundetan, instituzioetan dauden alderdi politikoen koloreak, edozein dela ere egoera ekonomikoa egia da mugatua direla gure baliabidea, baina berme bat behar du honek aurrera egiteko. Eta beste bigarren ideia izango litzake gizartearentzat erreferentzien gaia, ezta? Erreferentzi indartsuagoak behar ditugu euskararen inguruan, kontuan hartuta, gure alboan dauden hizkuntzak oso handia direla, hiztun askokoa direla, eta beraien alde dituztela inertziak. Bere estatu makinaria ematen dizkien baliabide guztiekin, ezta? Euskarak berariaz egin behar du lan hori, erreferenteak sortzearen lan hori, alde batetik beste hizkuntzatako erreferenteak gurera erakarrita, eta bestetik euskaraz ari direnak ere erreferente bihurtuta. Hor badaukagu lan bat, esango geunkeola gure opiak martxan jarri behar ditugu, lidergo berri horiek elikatu behar ditugu, eta indar eta itzal posizioetan daudenen implikazioa lortu behar dugula. Laugarren lerroa, egitura eta autoritatea. Aurrera begira, 3 erpineko eskema bat irudikatu dugu. Alderdi politikoak eta administrazioa batetik, gizarte eragileak eta euskalgintza oro har bestetik, eta autoritate zientifikoa horrela erabat definitu gabe, baina horrela izendatu duguna. Autoritate zientifiko hori, erreferentzia zientifikoa izango da, beste 2 erpinen arteko elkarlanerako lagungarri, ez autoritate erantzun ezina lagungarria baizik, klimarekin edo itxaseko sistemarekin gaur egun dauden bezala, eta txostenean esaten dugu denek onartutako autoritate bat ebatziko duena, noiz, zer eta nola, adostutako plangintzaren arabera. Euskaltzaindia korpusean egiten duen funtzioa estatusean egingo lukeena. 3 erpin hauen arteko lidergo partekatu eta adostua irudikatzen dugu beraz. Euskararen normalizazioak autoritate behar duela esaten du txostenak, baina hitzak berak eta kontzeptuak somatu dugu mesfidantzak eta irakurketa ugari eragin dituela, eta aipatu nahi genuena autoritate zientifikoaren beharra zen. Eta guk geuk ez dugu zehaztu nahi izan norbete beharko lukeen funtzio hori, beharra nabarmendu baizik. Planteamendu zientifikoen eskutik euskararen defentsak eta plangintzak gizartearen aldetik harrera ez estigmatizatua eta onarpen handiagoa izan dezakeela uste dugulako. Eta autoritatea eratzeke dago, egin behar den zerbait da. Eta autoritatea landu eta irabazi egin behar da. Horretarako garrantzitsua izango da zubilanak eta eraikuntza prozesua ondo egitea erakunde publiko, gizarte eragile, unibertsitate, erakunde zientifiko eta baita euskaltzaindiaren artean. Diskurtso multzo koherentea. Hiztun komunitateak bere hizkuntzako normaltzeari begira izen duen diskurtsoaren kalitateak eragin zuzena duela aldeko ere kontrakoa, esango neuke azken aldian Iñaki Martínez de Lunaren lanaren eskutik, hortaz sakondu dela desente, horrek daukan eraginaz, eta batzera begira seguruenik ez dugula lortu diskurtso horretan kalitate nahikoa, erakarpen nahikoa, eta diskurso multzo hori lantzearen garrantzia azpimarratuko nahiko genuke, baino kontuan hartuta, baxide talde ezberdinei zuzendu beharko gatzaizkiela, eta horreingana heltzeko registro ezberdinetan aritu beharko dugula, propio besteak behar duen hori eskainita. Erregistro batzuk aipatzen ditugu txostenean, bizikidetzarena, identitatearena, berdintasunarena,
anistasunarena, erantzukaisunarena, justiziarena, hor, demokraziaren zerak, uste dute lehen bitxorrek aipatu duenaren hildotik, indarra handia auki aldu, identitatearenarekin etorri gara luzaruan eta beharko dugu aurrera begira ere, baina hoiek guztiak garatu eta gizarteratu beharko genituzke orain artekoa baino askoz gehiago. Seigarren puntua, arnasgune politikoa alderdien aldetik. Alderdi politikoi arnasgune politikoa eskatu diegu. Garrantzia handia eman digu alderdien arteko akordio honi hurrengo urteetan bidegurutza gainditu eta salto kuantitatiboak eta kualitatiboak emate aldera. Azken hilabeteotan gainera asko izan dira eta alderdien barruan oso hauts kualifikatuetatik etorritakoak euskararen inguruko politikak adostasunean eta elkarlanean bideratzeko eskaerak. Sarrion handiak ere, Lapur Banden etika la politika liburuan hauxe idatzi du berriki. Euskal komunitateak alderdien arteko zein gehiagoken mendean egon gabe, subjektu gisa antolatu behar du bere burua. Ezin ikusi ideologiko eta oztopo politikoen gainetik batez ere, euskaraz eguneroko bizimodu egitea posible izan dadin. Txostenak ala dio hitzez hitz. Uste dugu euskararen eremuan zoru komuna zabaldu eta eraiki daitekela, bai gizarte mailan eta bai maila politikoan, non urte hauetako guztietako desberdintasunak eta diferentziak beste maila batera eraman eta beste era batera eztabaidatu daitezkeen. Egingarritzat eta ezinbestekotzat jotzen dugu gainera euskara alderdi zentral batzuen artean, beren arteko gatazka politiko publikotik aterako duten oinarrizko adostasunetara heltzea. Zoru komun horrek hainbat oinarri beharko ditu. Elkarrekiko aitortza abiapuntutzat hartzea. Alderdien artekoa hala nola gizarte eragile eta erakundeena. Euskalgintza ez etiketatzea eta ez instrumentalizatzea. Botere kontra botere enfrentamendu dinamika gainditu eta elkarlan instituzional sozialaren parametroetara pasatzea. Hizkuntza mailako gizarte borondatearekin batera pauso estrategiko kementsuak ematea. Guzti horrek ordea aurretiko pauso klabe bat eskatzen du. Familia politikoetako buruzagien arteko akordio sakona gai hau blindatzeko. Labur esan da, hizkuntza normalizazio prozesuan aurreratzeko oinarrizko baldintza dela uste dugu. Fase historiko, politiko, soziolinguistiko berria bizi dugu, une erabakigarria da euskararentzat, edo aurrera egiten dugu, eta normalizatuta dauden hizkuntzen estatuserako bidea hartzen dugu, edo atzera ingo dugu eta denok dugu presente Irlandaren kasua. Planteamendua Euskal Herri osorako da. Gu gehiago landu ari gara lantzen autonomia erkidegoan, Nafarroan ere hasita gaude, eta iparraldearekiko harremanak ere abiatuta. Akordio horren oinarrian daude euskarari lehentasuna ematea agenda soziopolitikoan eta hizkuntza normalizazioaren aurrera biderako oinarriak adostea hurrengo belaunaldiari begira. Ez alderdi abertzaleen artean bakarrik. Funtsezkoa da abertzaleak ez diren indarrak ere biltzea era honetako akordio batera. Eta uste dugu kontsentsu hori diskursoetan eta neurri zehatzetan errazago lortuko dela. Eta bukatzeko. Eta 7. puntua eta azkena, motivazioa eta bizindarra. Azken hamarkadatako lorpen asko ezin dira ulertu, zutabe hau kontuan hartu gabe, bereziki beste faktore asko eta asko kontra izan ditugunean. Eta bizindarra hau indartu ezean parean ditugun zabai asko ezin izango ditugu apurtu. Eta ze behar dugu, bizindar hori aurreko 6 zutabeekin babestu, elikatu, diskursoa eman. Lehen aipatu ditugun guztiak uste dugu hau elikatzeko eta babesteko moduak izan daitezkeela bihotzarekin bakarrik ezin dugulako, motivazioarekin bakarrik ezin dugulako, eta hoxe izango litzake azken mezua, eta bukatu gureko neuke gauzatxo bat irakurtzen, txostenean bertan ere aipu batzu daude jastenean jasotakoak. Bata da Iñaki Mendigurenena, ezberdintasun politikoen ondorioz ekimenik jatorrenak manipulatzeko joera dagoen gizarte honetan, zabaltasunaren eta batasunaren baldintza hau funtsezko bihurtzen da. Eta azkena, Julen Arexola Leibarena, honela dio, gure lanak ingurukoak erakartzera jo behar du, inoixez dauden baino urrunago usatzera, eta nik esango neuke, irabastera jo behar dugu. Honekin bukatuko neukenik. Galderen txanda. Mikrofona mesedez. Alderdiak aipatu baitira, abertzale alderdien paperak 90% gaztelaniaz edo frantsesez daude. Eta nola, ze eredu maiten da, ze txemplu da hori.
hori be protesta egin dut, 10 aldiz, ja ez du, pixkat aldatu da. Garai batean 102 zen, eta hori 110 euskeraz maiten dute, lehema hartzen duzu beste bat, edo zein, iparaldean lehema frantsesez, eta bestiak, beti, 150 badakiala ulertzen duela, eta zergatik da 150 erdaraz. Galdera. Hori guk ezin erantzun. Baina alderdiekin ikusi behar da hori, alderdiak enpatu die. Aia politikala, Bai, haure sartzen da eskaratan noski. Agenda soziopolitikoaren zentraltasunaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu bai barrura begira eta bai kanpora begira. Kasu honetan, gure eskaera gehiago da kanpora begirakoa, hori ja beraiek bai sartzen da hor noski. Bai, Joseba berriro, nik esan beharra daukat duela hilabete batzuk dira, berrikusi eta berrikusi txostena ez nuela irakurri bakarrik, baizik eta aztertu nuela zorrotz eta luzez, eta nik uste ekarpen importantea dela, gauza hau asko ditula, baina nik uste azaltzen dian arazo txiki batzu bintzat aipatu nahi duzizuk, eta baina aipatu da alderdien jokabidea, ni Euskal Herrian euskarazetik hasi nintzen, eta bukatu nuen herri batasunean, eta beraz ezautu dut Euskal Gintzaren mugimendua eta politikoen aldetik ere bai, eta instituzioetan egon naiz 12 urte doletxean, da gero Jaurlaritzan ere bai, eta orduan nik uste dut alderdi politikoen arteko talka egon dela, eta horrek kalte indiola, baina ez genuke zio moduan, alderdi politikoen artean euskararekiko jokabidea bera zela, eta beste arazo batzuengatik zeoen talkaren ondorioz sortu dela euskararen eremuan talka. Esan beharra dago, alderdi politiko guztia dakau izan dugu errua ondi eta gaizki indien gauzen artean. Baina alderdi politiko guztiek ez dugu berdin jokatu. Eta hori nolabait ere aitortu beharra dago. Ezin daiteke esan ez, alderdi politikoen artean sortu zankar horrek euskarari kalte indio, egia da, baina alderdi artean zeon liskar horretan, zer ikusia bat zeukan ere euskararen inguruko teoria eta praktika politikoak. Orduan, nik uste gauza horiek pixka bat ere ez garai bateko gure arteko istiluak berri omai bainean jarri, baina ezin dezakegu esan ere, alderdi politiko guztiek denek berdin jokatzen dute eta ana gaizkin dute eta beti igual izan da. Baina nik uste ez dela hori zuzena. Ez dutela eta ez degula egin behar zanaina, ez degula eman behar da, segurazki hortan adosan haude, baina denak ez dugu berdin jokatu. Eta herri mugimenduen inguruan ere ez, porque zatiketa ez da bakarrik alderdi politikoen artean egon, Euskal Gintzaren barruan ere egon da, eta horiek ez dira partido politikoak. Eta herri mugimenduak berak ere problema hori ere eukidu. Ordu nik uste dut hor, olakatza bat egiten da, lan hortan, sakondu barzan dugu guztura, egiten da, baina nik uste dut batez ere aipatzen dituela, eta nik zure idea batekin izan dezu gozak sukaldean konpondu behar dira. Eta nik izatet, kutxo, osondo, baina nun dago sukaldean. Mintegi honen luke Euskal Gintzaren benetako sukalde bat montatzearena. Porque euskararen inguruko azterketak berrikusi eta berrikasi eta topaguneak egin du. Eta ondo, eta beste batzuk egin dute, eta ondo, eta beste batzuk egin dute, eta danak iristen egia konklusio betara. Baina ez dugu egin da azterketa bat, bakoitzak bere aldetik egin du. Ez dago sukalde bat, ez da pasadanaren azterketa bere egiteko. Egia, sukalde diferentetan lanetan ondorio beretara iritsiz, baina ez da bakar bat. Eta nik uste eta horrea begira, sukalde bakar bat egon behar dula, etorkizunai begira. Bai, politikoen artean, baina baita herri mugimenduen inguruan ere bai, ez? Frogatzen duen, nire ustez mintzat, eta personalki badakagu eredu oso argi bat. Euskal Gintzan sortu da txori berri bat. Eta txori berri hori, ez dut uste, sukalde konpartitu batean, hausnarketa baten ondorio sortu danik. Baina txori hori sortu da. Baina uste txori hori sortu dan bezala ez ditugula gauzakin behar. Orduan ez dugu hainbeste proiekatu behar gauzak elkarrekin behar ditugula, baizik eta egiten ditugunean, elkarrekin egin. Hor bat zauden txoria zaparte osakidetzaren ea, sozializatu eta beste batzuk, eta erabaki dugu edo sukalderik ez dago. Bueno, nik ere Josebak eta lehen Pelenek egin duten hortik joko dut eta alderdi politikoen jokabidea da. Uste dut, Nafarroan berean izan dugu orain berriki eta uste dut udaletan ere egunero edo kasik egunero bizi dugula olako zerbait.
adostasun hori edo arnasunea bilatzea oso zaila iruditzen zait. Uste dut alderdi guztiak, batzuk, Josebak esaten zuen bezala, batzuk beste batzuk baino gehiago, baina uste dut alderdi guztiak gain jartzen dutela, lehenesten dutela, beren ideologia euskararen gainetik. Eta oso zaila ikusten dut hor arnasgune bat lortze. Arnasgune horretara jotzeko nik uste dut gizarteek askoz lan gehiago egin behar duela eta gizarte izanen dela presioa eginen duena alderdietan. Baina bestela ikusi dugu bai operen kasuan, bai zenbait udaletan, langilearen ideologia, langilearen hurbiltasuna alderdi batekiko edo bestekiko lehenesten dela erakunde horrek euskaldunoi eman behar digun zerbitzuaren gainetik. Eskerrik asko, zuek egindako lana nik uste Josebak esan moduan kontuan hartzeko dela. Gogoan euki nahiko nuken euskeraren muinatik politika bizi zuen betiereko euskaltzain urgazlea, txilardegi beti asto egiten dena, teoria guztietan oso kuriosoa da, eta nik aldarrikatu nahi dut bere figura eta bere ekarpena politikatik ere. Iruditzen zait, justifikatu behar duzuela, politikak zertan egiten dion, edo ideologiak zertan egiten dion kalte euskerari. Nik alusioengatik hitz egin behar dut, nik lehia politikan euskera erabiltzen dut, eta ez diot amore emango. Erabili egin dudalako beste ikasi eta ikusi dudalako politikatik lortu izan dugula euskera zulo beltzetik ateratzea eta are gehiago. Politika dela atera bidea. Euskera lehia politikatik ateratzen den momentuan hizkuntza hila da. Hori ikusi dugu Irlandan eta hemen aipatzen den bizi ahal izateko egia da behar duela ituna. Eta egia da hortan baten batzuk ari garela. Baina esaten denean ideologia abertzaleak usatu egiten dituela ez abertzaleak euskeratik justifikatu egin behar da. Jakin nahiko nuke euskera politika gintzan kalteak ekartzen baldin baditu zeintzu diren neuk saihestu ahal izateko. Eta onurak ekartzen baldin baditu jakin nahiko nuken politikak aplikatzeko Euskal Herria Bilduren alde, noski. Guk ez diogu euskerari kalte egiten. Behin Euskal Herria Bildu eta ez Euskal Alderdi Jeltzalea. Euskaltzaleok ez diogu kalterik egiten gure lehia politikoetan eta gure ikamiketan. Eta nik esaten dizuet, Gasteizko legebiltzarkidea naizela, euskeratik eta euskeraz lortu izan dugu hurbiltzea euskaltzaleak ez diren beste alderdiak gure gana eta euskararen erabilera maila areagotu egin da legebiltzarrean. Esaten denean, politikak eta lehia politikak kalte egiten diola euskarari, etxe honetan, bere sorreran, Resurrección Maria de Azkoren ideologia zein den, gutxi gara bera, nik uste hemen zareten guztiak badakizuela, Arturo Campion, Nafarroan zein den, edo iparraldeko Lafit eta beste hainbat nundik datorren, ez da egia, eta parkatu, zuek boro hilitze egiten duzen moduan, modu berean hitz egin nahiko nuken, ez da egia lehia politikoak euskarari kalte egiten dionik. Hori justifikatu egin beharko litzaieke. Ze gauza bada, gaur egun, eta lehenguan bota nuen euskera hogeita bat batzordean, hizkuntza politikaz baino, hizkuntza psikologia egiten da. Eta nun nahi egia da, euskaren aurkako jarrera beti egon izan direla, eta normalean nabarmendu egiten direna, euskera erabiltzen dutenak dira euskararen kontra daudena. Modu maltzurrean. Eta duindu eta euskaldun agertzen baldin bagara, ez da txarra. Politika ez da txarra. Eta azkenik amaituko dut parkatu, lehia politikotik euskera atagatzen baldin bada, erne. Bueno, kalte egiten duenik ez da esaten hemen. Bi, politikaren garrantzia da, azpimarratzen duena txostenak hain zuzen ere. Horregatik ari gara horren bueltan.
eta txostena batez ere politika egiteko modu ez ere, aritu da. Batez ere aurrera behira. Esaldia, hemen justu irakurri duguna da, abertzaletasunak ez du elikatu aliantza euskaltzalea. Aitzitik, lehia abertzalea gatazka eragile izan da euskalgintzan. Eta ikuspegi historiko hori ikusita, gauza asko egin dela nabarmenduta, eta esan eta gero argi ez baino ilunez itzengo dugula, gure planteamendua da, hori gaindituta ez lehia, eta gatazka politikotik atea da. Nik uste hor graduazioak daudela, ez? Eta horregatik adostasunaren bidea esaten dugunean, adostasuna azpimarratzen dugu, iruditzen zaigulako biderkatzailea izango litzatekeela. Fase aldaketa honetan, momentu honetan, eta ez bakarrik alderdi abertzaleen artean, baizik eta hizkuntza politikaren oinarrizko adostasun bat lantzea izango litzatekeela biderkatzailea. Hori da batez ere esaten dena. Egia da, egiten den analizia murritza dela, hori ere aitortu dugu hasieratik, eta txostenak ere bere muga dituela, hori ere aitortu dugu. Gehiago sakondu zitzekeela dudari gabe. Ez dugu ere ukatzen, batzuk beste baino gehiago indutenik, hori ere ez da esaten. Baina ez kalte egiten duenik. Bai, egiteko modu batzuk, kalte batzuk izan dituztela. Eta ez dugu fokoa jarri, argietan, ilunetan baizik. Hain zuzen ere, hori delako gainditu nahiko genukena eta hobetu nahiko genukena. Iruditzen zaigu, euskalgintzan eta indako aurkezpenetan gainera, adostasun handia izan dela. Idea horren inguruan, eta ejemplu txiki bat jartzeatik, azkeneko bola honetan gertatutakoa, etorkizuna gehiago ikusten dugu UEMaren inguruan Tolosan egon den adostasunean, Lesakan egon den desadostasunean baino. Juzet, hor ulertzen diala, ze parametrotan ari garen. Bukatu ingo dugu, ez dago besterik, orain etenalditxo bat egingo dugu, horrengo saioa 12 eta 20 hasiko da, internetetik edo jardunaldia jarraitzen ari direnei esan, emisioa denbora batean 10 minututan edo etenda egongo dela. Gero arte eta eskerrik asko. Kafea da kanpoan daukazue.